zortzi dugu, gaueko 10 dira puntu-puntuan, eta Atari irratian asteburua ospatzen ari gara. Eta ospatu nola? Pelota irratsaio bikain bat eginaz. Gaurkoan pelotaz eta eskut banakakoaz hitz egingo dugu, eta horretarako laguntza bikaina ere izango dugu gurean. Pelotazale aditu bezala, Aitor Solarran izango dugu gurekin, narratzaile moduan Josu Artutxandia, eta dinamizatzaile moduan berriz, Asier Iman. Gabon, Asier! Gabon, Beñat, gabon pelotazale eta ongi etorri buruz-buruko txapelketara gaurko honetan. Final laurdenetako lehenbiziko jardunaldia jokatuko da Donostiako Atano 3. pilotalekuan. Eta lehenbiziko partida horretan zein izango eta amezketako gure pelotari maitatua Jokin Altuna zuztaren aurka. Beñat, nola ikusten dut gaurko gaua? Nik partido bikaina espero dut, giro polita datorkigu, eta, bi estilo ezberdinen arteko partido bat ikustiko deula ibiltzen zait. Baina ez da dena pelota kontuak izango dira, baina ez da dena final laurdenetako partida izango, beste pelota kontu dezentutaz hitz egiteko aukera izango dugu. 10 hasten da Donostiko jaialdia, baina bigarren partida denez Jokin Altuna eta Rezustarena, Cecilioren agurraz, berria txapelketaz, herri artekoaz, eta nola ez, beste final herritaz edo promozio mailako partidetaz hitz egingo dugu. Baina ezertan hasi aurretik Atanora joango gara, izan ere Atanon daukagu Jesus Murua. Gabon, Jesus? Gabon. Bueno, ze giro Atanon 10 diren unta, Jesus? Kamara pixkat muitu. Josu, kamara pixkat ire aldea. Eta pentsatzen dut jendea agertu datuko dela, ez da, Jesus, sarrerak eta tope salduko ziela eta ikusmina bintzat egongo dela. Ingurunean nabaritu dugu bintzat ikusminoi. Baina bat agitu, katea normalen hiru partidu jartzen baina ikusi nahi duen artaxe etortzen da gendea, eta pesatzen dut, partiduen edurki edo, batiko gadaia gantxe badokio, pesako diko gorada, batiko gorada ebetzen hasiko diela, ere gantzen hartu partida espariko dela bezatzen zen. Donosti dira partida eta federazio aldegi federazio da egiten du, Donostia zien partida dut eta Jesus, gero itzuliko gara zure gana, beste galderatxoren bat, jende geixo dagoenen, edo gonbiatu dauzkezunen, lasai esan eta itzuliko gara, bestela partida ostean, zut ikusi. Lasai, ikasako izuen, gero arte. Hortxe Jesusekin lehenbiziko altumena, Atano pilotalekutik, eta guk aurkezpen egin dugunean, komentaristak aipatu ditugu, baina, Beñat, agian beste bat ateria.usetik ikusten ere ariko zaigu, eta zerbait falta dela hemen esango du, ezta? Atalia.usetik ikusten da hemen aukien bat utxik dugula, Luis Galarraga gurekin izateko azen, gure pilota aditu bikaina da, ez dakit etorriko den. Bai. Guk ateak ireki eta utziko dizkiogu, partida amaiera arte, beraz Luis, etorrik nahi duzunean, Atari irratia zuri itxaroten ari da eta. Eta bestetik, esan, entzuleak ere parte hartu lezakela gaurko saionetan, bere komentarioak egiteko, telefonoz deitzea dauka, eta guk linea seitu zabalduko dugu, eta edo zer gauzatzeko, Jokin Altuna animatzeko, edo dena elakorako, dei bezala, Beñat. Bai horixe, 944-655-695 telefonotik, entzule, zuen zai ere, gustora egongo gara. Beraz, edozein ekartzen duzuela ere, deitu lasari. Kontzizeko soinu azta oso nintzen duan. Ganantzia. Motoiana, ez? Atariet ikusten da, ze jetxi bizkat? Ikusten da, neska. Volumena egia hor dauke, kable
kable berrixa, osea, hoi, volumena irea, pareko botoia, hortio, ikusten nahi da? Da pixkat hartu Iazten zaitzea, irea... Eta igual izango ito bat. Aztu itzeak? Zuzenekoa? Bai? A ver, Lehen bai? Bai, ez? Ez bai, bai. oide. Hola, o geixo? Ondo zeak, olaxo ondo zeak. Zute du? Entzungo. Oso hartu ditxon. Bai, genen zutea, zutenen ikusten nahi gehan, bideoa, mikrok... Ikusik jara ez da, Nahi, Jesu Kristonak ez hasi botatzen ez dakizan gatik. Ez. Gazpare. Baina ez zuteko. Entzun ditea, bai, audioa kameran dute. Honek beak audioak gara. Bai. Luis, ez teko, nagoaren atzea gatzen dut ba? Aiztondo pilota txapelketaren finalak kontatuta geratu dira eta zuzeneko lan asko hartu ditugu, Aitor, lehen esan dugu esperimentu bat egin nahi genuela. Alde batetik, Atanoko pilota partida kontatu, Jokin Altuna eta Resustaren artekoa, eta bestetik, zergatik ez, Ataria puntu eusen, erratia barrutik nola egiten den erakutsi eta horretan gabiltza. Bueno, kontu guzti honekin, gora berak izatea hasi honetan, ohikoa da, etxe honetan, beraz, nola ez hemen ere. Ikusten ari gara, Atanon, lehenbiziko partida hastear dagoela, ez baldin bada hasi, Josu? Ja, hasi dira pilotariak, lehen Jesusek aipatu bezala gorriz gaurkoan Mendizabal eta Inigo Martinez izango ditugu, eta urdinez berriz Andoni Ugarte eta Aitor Irusta. Baina oraindik ez dakigu zenbat doazen, eta beraz orain itxaroten ari gara. Ez, Xabier Euskitzeren burua handia baitago, markagailuaren aurrean, eta emaitzak, orain joken hasteko partida, aurkezpenak egiten ari dira, beraz, laster itzuliko gara, partida horretara. Aitor, nik igual baina aprobetxatuko dut, ja, kezkatzen hasi horretik, Luisei deitzeko, nun da bilen jakiteko, eta musika pixkat entzungo dugu, oantxe itzuliko gara. Hostia, está muy modo, Otera. Zer? Está muy modo telebista, Hoxe agartan da jo, Ja? Hostia, duzte, Ahora ondo zer, Hemen telebistan nola gazue, antenakin o normal edo horrekin txe. Ez dago berez. Ez dago berez hemen, antenek ez dago berez. Telebista da, baina, hemen ez. Baina, arazurik izaten ikusteko telebista. Ujarri egin ondako, ez dugu ez telebista izan Zerra, Estreno. Bueno, dena entzutea, así que, lase, vale. Ez. Bestela hemen, ez zentzen sekula telebistek eukitzen. Ez. Ez, guain berri, Hemen irrati saio... ETB-ek bai aratzen zuzkala. ETB-ak ez? Bai, hola. ETB-ak ikustan ez, zegoen ikusita ferri guztia. Ez tek, katxaman fallo ez tek izango, Frontoietik anaiz ziren, seinalea ez ziren. Hilek hasiten, Zein egin dira. A ver, joder, internet kablea multitelako, Kable urdina jarri dut ez duzke pestainak. Egin Altunan klaseko aintzela, o zuzte, o? Luisena, deitu zuzio. Ja, mensaje egizan ezazkaki, ze guapo, esate ziek eta... Ez egiten. Behi jarri jade, Aitor, entzun intzaiola, takoa. Nei? Vale. Barkatu. Ze guapo Peru ez egiten da, Animatzei ez ezkiaz. Ez egiten da, joder. Garraitzaile. Luis, non da gehi? Afaltzen bukatzen 10etan haste hori zaila da, artista. Ez, egietor gehi aldekenen, eta listo. Luis, yo zera horretik laguntza behar eta Luis, torriai, bagara ere betxoreta. Eta gu hasi etxu. Agabi, lasai jantzak eta punto.
Ba, ligaren partidako egitxuek. Bai, Lasai. Hemen segabiz, Aitor etorriek eta beak egaitu komentatzen bizkala, así que lasai. Y lasai torrei. Masko batez. Baina arte, Zerta izan, baina xier? guzti ja ezingo naukela ja berriak txapelketa... Ojo, hiru gauz. Ni berri txapueta zaitzeite zerren, Berriak txapelketa, berri artekoa, ataria txapelketa. Ataria txapuetan gabe gabetu, eta bestela. Vale, ataria txapelketa. Da, igual Josui, launak. Entzulintziak, ez dakitela zein da da, eta esantzia lehide da, nire joa. Tolosoko baita ere. Claro, entzulik guztitzaren, Vale. Ez eusko, ni berria buruz, herriartekoare ez ziet ematen hasier hori ez. Nabega, atariko, aurrako nabega, atarikoa komentatuko jau. Hori nabegen, gaur asiatxik algizan, parano partidu, eta bueno. Arazo ez ezkatek, algo bonek, A ber ez dion ematen arazoik. Zikiet, antenan kontu... Bajatzen behar pixan? Zer? Gure volumena? Bai. Ba. Martínez hau, bera de bideasoa kodek ez? Bera kodek ez? Martínez bera de bideasoa ez? Hemen txegara berriro ere bueltan, gogoratu, zuzenekoa egiten ari gara, baina zuzenean, atari erratian, Zuzenean entzungai eta baita ikusgai ere. Gogoratu gaurkoan irratsaioan nola egiten den entzuteko eta ikusteko atalia.eus webgunean ere, edo nola egiten ez den, hasier, dana ikasi behar da. Hori, atalia.eus webgunean gauzkazue, prest. egia esan da saltxa ematen du, Saltxa ematen du kontuak, izan ere mezua jaso, ze dotore gauden da histori guzti horiek entzun. Takorik ez esan, Barkatu. inpartzialak izan, eta bar gaur izango dugu, nahikoa komeri, 11 aterdia bitarte. Gogoratu, zuzenean Jokin Antunaren partida kontatzeko gaudela hemen, orain Jokin ez da hasia eta no pilotalekuan Donostian jokatzen du Jokin Antuna, Razustaren aurka, banakako txapelketako final ordenak, eta lehenbiziko partida jokoan ari da. Josu, emaitza nola dijoa? Alaxe da bai, 5 eta 4, doaz aurretik Mendizabal eta Martínez, kasuentan gorriak, Urdinez berriz Ugalde eta Irusta atzetik, azken bi tantoak Mendizabalek egin ditu, oraingoan Bosnako berdinketa daukagu markagailuan, Martínezek aukerakoa zuen pilota, baina txapara bota du. Eta beraz, esaten ari nintzena ez, Mendizabalek azken bi tantoak egin dituela, txikia da, antzugarra, baina ezkerre zongi modatzen da, eta gantxoz eta sakez egin ditu azken bi tantoak, eta oraingo honetan berriz Martínezek, atzelariak, kasu honetan, txapara bidali du, aukerakoa zuen pilota bat. Xele bat egin da, Aitor. Bai. Bigarren kuadroan eta atzera botatzeko aukera zuen, baina... Ez, bera joan zaio. Hor ikusi da atzelaria degula ez? Atzelaria degula eta bueno, aurreko kadrotan ez dela Mendizabal bezain ongi moldatu. Baina, ala eta ere, oangoz bosna difazti, eta partidu polita egiten duten horiek ere. Bueno, ez dut uste, hurrengo partidak berotzeko, zaletuak berotzeko ezer behar duenik, baina ondo etortzen dira, ezta? Piskat, nerviak lasaitzeko ere bai ikusleentzat, bai pelotarientzat, edo alderantziz. Agian pelotariek nervioso jarri edo... Bueno, ez da egin urduritasunaren arazoa izango litzake, baina behintzat frontoia bere itxura bat hartzeko. Aurreneko partidua hori ikusten dut jendea etorri, sartu frontoira, inguratu, eta nik uste horretarako balio duela lehentabiziko partiduak. Jendea garbi dago, Altuna eta Razustaren partidua ikusten joala, eta bueno, aurreneko partiduak hasi, bizar gozatzen hasi, eta bueno, ja bigarrengo garaekin, disfrutatu tope. Josu, zure berotzen jarriko zaitegu eta kontak eta tokatzen zunez geroko partidan,
orain honetan ere, hasi, ea berotzen zean pixkat eta... Alaxe, amabigarren tantoa jokatzen ari da lehen partida honetan, eta orain Martinezek atzera bota du pilota, Irustak eraman, Zabalera irten zaio, Mendizabalek bote prontoan nolabait eraman du. Mendizabalek, hace velozidadea. Gantxoz, baina Mendizabalek hortzegoen Zabalean eramateko, Irusta orain atzetik, eta Mendizabalek aukerakoa, baina ez da sartu, Ugalde beste aukerako bat, ez du gozatu pelota Martinezek atzera. Irusta sartuko bazazpitik, atzera eta gainera ezkerrera, Martinez behartuta, Ugaldek aukerakoa polean sartua, baina ez du gozatu berriro ere. Mendizabalek ere ez, eskuinez nahiko makal ibiltzen da. Erdi kamus da bizau. Tantu honetan behintzat, bi aurrelariak kamus ama, baina atzerariak egogorra dira, Eta Mendizabalek beste aukerakoa galdu du, ez dira asmatzen ari, baina. Ezin da asmatu da bizta ez da jozu, ezin asmatu da. Aukerakoak badituzte, pelota baina ez du asmatzen gero ezkerrez, gantxoz ez da boleaz ere. Orain Ugaldek atzera pilota gozatu du orain honetan. Martinezek eraman, ez du hainbeste gozatu honek, Irustak berriro atzera. Martinezek beste gozak gaitz berriro. Mendizabalek atzera eraman nahi baina ez... Tanto gogorra, luzea doa, tantoa. Amabigarrena jokatzen, orain asmatu du Ugalde. Mendizabalek etzekien nola joan, baina Ugaldek bai, ezker gantxoz egin du tantoa, eta zazpigarrena beraz urdinentzat. Bost eta lau barkatu zigoazen aurretik horriak, baina hiru tanto erreskan egin dituzte urdinek barkatu, eta orain bost eta zazpi markada joan. Aitor, hitz egingo dugu gero txapelketaz, Jokin eta Beñate partidaz, baita hemen lehenbiziko partidan jokatzen nahi dien hainbat pilotari izan ere banakako txapelketan egon dira, Mendizabal, Irusta ere uste dut ibili dela, bai, bigarren promozio mailakoan hori da. Baina, eskualdea etorriko gea, lehenbiziko partida hau utziko dugu, Josu ere apunteak hartzen utziko dugu, eta eskualdea etorri eta izkondo pilota txapelketen finala zitzein dugu, batu, bilarra izango dela txaldeko lauetan adunako pilotalekuan. Hori da, xier. Eta eskualdean, bada beste txapelketa bate bai, gaztetxoekin jokatzen nahi dena, hasi berria gaina, ataria txapelketa zegia, Aitor, eta zure hortxe Alkizako pelota eskolako kide zela antolatzaile lanetan zitugu. Hori da, lehen esan dugu Aiztondo txapelketa, eta Aiztondo txapelketa esango dugu dela atariak Tolosa aldea hartzen baren badu, Aiztondo hartuko luke, Larrao, Lasteazu, Zizurkil, baila hori hartzen du Aiztondo. Eta beraz, ataria txapelketakin egiten duguna da, denon artean, Tolosa aldeko 28 herriek barruan dauden pelotariek denak daukate aukera ateratzeko ataria txapelketan. Lehen esan duen bezala, hasi aurre benjaminatik eta infantilagarte, bai neska eta bai mutil. Eta zuk hasian datu hori zu ne baino beto jakingo duzu, baina ez dakitzen bat pelotari aterako ziren aurten ere, 200 gora bentza bai. Bai, ia 6 inguru bat izan ziren, aurten bai. Eta nik eman Albizurren izan zen, aurre benjaminen partidak ikusten, eta gozamena Aitor. Gozamena, ez dakit. Ez da konparaketa bat ezin dain, baina aurre benjaminak hauek eskupilotan ikustea bezalako gauztik ez da. Bai, bera, nik nire kaso kontatuko izut, guk Alkizan fontoi txikia dakau, eta Aiztondo txapelketan ematen ditugu pelotari txikiak, hau da, aurre benjaminak Alkizara. Danak jolaste dute beraien aurreneko partidua txuriz esango genduke ez, eta karo, beraien zako izaten da, joaten dira Atxonak, Amonak, Izebak, danak joaten dira fontoira, eta bere entzako izaten da zoragarri izaten da, eta haiek ez dute zitxoiten ez silan eseri, tantoa bukatzeu eta venga, atea seitun bestea, oso politia da, eta bueno, umeak guzteak gozatzen pelotarekin, zer behar dugu, ez dugu behar dugu. Bai, eta txapelketaren helburuetako bat horixe da, betire lehiakortasun horiango bat eutzi, izan ere, ez da partida galdu eta kalera, baizik eta aukera gehiago izaten dituzte, eta, aukera gehiago egiten jolasean ibiltzen dira eta gozatuz. Barkatu Aitor, baina Jokin Altuna daukagu zuzenean hizketan telebistan eta saiatuko gara, ea bere hitzak hartzerik baditugun, baina horren joken interneteko emisioa bizkat atzerago doan ez da azaldu, azten denean Jokin Altuna bere partidaren aurretik
zerbait esaten, hoxe, sartuko dugu berriro ere. Esaten nahi ginen, atari txapelketan, hoxe, ze giro egoten den eta ze jolas moduan nola hartzen duten, ezta? Bai, hori da. Orain badugu. Bota. Ea, sartzen den. Beno, Jokin hitzak entzun ditugu, eta ez dakit. Niri iruditzen zait, lehenengo aipatu dugun bezala, gaurkoa bi estilo era bat ezberdinen arteko partido bat izango dela, eta Jokin bildutu ez dugu esango, baina Rezustarekin, bera bezalako jotzaile handi batekin, partidako gorra izango denaren jakitun, eta lanerako prest dagoela iruditu zait, ez dakit zuei zer iruditzen zaizuen. Bai, gogotsu ikusi dugu, eta Aitor, gogotsu atera bat, dauka kantxera, holako aurkari izan da. Bai, garbi dakar lan egin beharko dula, eta Rezustarekin egun jotzaileakin, beldur pixkat, errespeto pixkat entzat eduki beharko dio, ez? Bere jotzeko era horri ezkerra da, eta beti ezkerrak zailak izaten dira, nondik atakatu, sakeare eskubirantzi aterako du, horako gauza batzuk pentsatu beharko ditu, ez? Aurre eraman jokua, atzean ez da horako jotzailea atuna, eta aurre eramatean saiatuko da bere jokua, baina bestaldetikan Rezusta ere jotzailea dugunez, are gatzeratako jokua erabiliko du. Pixka bat partidoa joratzen saiatuko da, ez da? Jok berak ala ipatu du partidoa aurrean eta diskorsioan bat joaten bada, gauzak bere alde egongo direla aipatu du, eta partida atzera eta nolabait gogortzen ikusten badu, Rezustaren alde jarriko dela balantza aipatu du, beraz, partida zoratzen zaigu. Bai, nik uste bera hortan saiatuko dela, ez? Sake atera, eta gero errestoan, sake erresto bueltan, tanto azkar bukatu, eta pixka nahastu jokua, eta claro, azten bari bada, ezin du atzerako jokoak inasi, ezin du. Atzerako jokoak inazten bada Rezustaren kontra, bera dakan joarekin, nik hor zaila ikusten dut, beak aurre joko egin beharko du, sake aprobetxatu, eta, sortea dukan, eta partidua aurre ateatzen duen. Jesus Murua lehen esan dugu, Donostia Katana pilotalekoan daukagula. Jesus, orain deken horrantzat dugu? Jesus, entzuten handi guzu? Jesus, aldameneko botoia jetxizazu pixka bat, kanpoko zara eta entzuten dugu eta asko. Jesus, entzuten guzu? Jetxi gehiago aldameneko botoiai. Bale, hortxe fronterian zabela gintza zalantzik ez pinok ingo, ze lehen esatezu nahiko hotz zeola giroa, orain, pixkatu betu alda?
kanpoan eta zegiro dago, Jesus? Edo zu hain barran zaude, kanpoan ez dakit, nilara ikusi duzun? Lehenbiziko partida jokatzen nahi da, eta pentsatzen dut, apusturen bat dauneko ingo zenula, ezta? Bueno, ez dio entzun nahi, bazpa ere. Bueno, Josu, lehenbiziko partida jokatzen nahi dela esate genuen, nola dihoa emaitza? Lehen aipatu dugu, 5 eta 7an utzi dugu emaitza urdinen alde, eta 5 eta 11araino joan dira urdinak, eta azken tantoa berriz gorriek egin dute, eta orain markagailua 6 eta 11akoa da, eta orain irusta aire sartu da lauteritik, baina gora joan zaio, beste galdutako pilota bat, eta partido esan zehar ikusten ari gara, galdutako pilota asko, bai aurrean baiatzen, egon da momentu bat golek asmatu dena, 2 tantoi ditu gantxoz, eta hor etorri da 6 tantotako, 7 tantotako errenka da urdinentzat, baina hala ere partida guztian zehar nahiko galdutako pilota ugari, 4 pilotariak, eta bueno, oraingoz, 7 eta 11 urdinak aurretik. Guk ere, atxeen handi bat hartuko dugu. Sartu dut, Jesusen... Frontoiko soinua sartuko jo? Uste hori ez. Bai, ze... Gehiegi bat ez. Oso petauta ez da. Oso petauta ez da bai. Badakizu. Jo, bestera poli dijoa, Fijo, ezkin. Bai, ondo. Bestera poli dijoa. Bai. Bai, bueno. Hausteok, ez zei bat dugu bello, ez? Onatik. Ez. Zue guztua? Bai, Ez da. Normal pixka proba. Kilo saio bat o... Zer gaurreneko bilan, itxezuela, edo... Kilo saioa zuzene, bueno, Aixi eta Jesus izan zian zuen baian, eta laso partidua. Hore, pixka eta ipatzea dago, guain nola irabazizu pixka, ez duztak, Victoria, pixka baita izan zen, aurreko gaurko partiduan antzekoa. Baina lixe etortzen nahi dut, Victor saiatuta pixka partida txobatzen, baina antze hona, zuten ganatzea. Ziren, zatea. Bilan, partu txarren ze bilan artean, nahi bat izan, gustatu, utsa eskutzen bi oso galtzaile. Eta bigarren zati intratzuzta ya... Claro, bigarren zati pixka, espaigatu zanean, ba. Gora. Ja, orduan. Baina hasiera bai, Ikusi, partidu ikusi bat ikusteko. Ikusteko. Hau duzu. Zian ikusten behintzat biak altzuen honenen, o... Ez. Gaua azokoa... Bueno, earka igala esatezik hemen, Earka igala. Hor Tolosan famili bat ikusten daiko eta... Haupa, gabon! Jode, earka izate, animo. Eskerrik asko. Dana entzute jo, ezta? Dana entzute. Zuela tarra espailatu, Egia hau, kastigatu zer, partidu zeitzen. Kastigatu da partidu. Ez, mendizak bat pixkat moitzen banen maui gaiden, jo ezki. Baina... Sake egin, buelta, txean. Gitarrekin joan ordez, ondo markatuz. Usti ez alore, baina? Ezin duke izango. Gaua atzokoa. Bai! Hemen jarraitzen dugu, atale batean zuzeneko emanaldiarekin, Jokin Altuna eta Resustaren partida kontatzeko asmoz, final laurdenak buruz buru, Atano pilota lekutik Donostiatik zuzenean. Baina gaueko 10 eta 35. Horixe beha, bai, eta lehenengo partidua de aurrea, Jesusek aipatu digu. Bueno, zaletuak ere urbiltzen ari dela, poliki frontoia, hotza ere gehitzen ari dela frontoian. Eta, bueno, gusto da, giroa berotzen, badirudik lehen partidua ere animatzen ari dela. Beraz, gusto da, zer diozutu, Josu lehen partiduari buruz? Lehen esan baldin badugu urdinek errenkadan egin dituztela
zazpi tanto, orain gorriak izan dira espabilatu direnak pixka bat, ez? Azkeneko hontan beste huts bat egin du Ugalde aurreraria Oiartzunarrak, baina nik Mendizabal goraipatuko nuke, ez? Azken tanto hauetan 3 egin baititu. Bi egin ditu gantxoz eta beste bat ezkertzear ez, ederki markatu du. Botez jotako pilota, eta 10 eta 11 berturatu dira behintzat gorriak, eta ea partida horrela joaten den, eta partida polit bat ikusteri daukagun. Eta barkatu Aitor, zuk guentan 5 minutu zenioen, hori, Mendizabal pixkat espabilatzen bazen, beste 3 airera eramango zituela. Zer esan nahi zen horrekin? Nik uste dut Mendizabalek bestean alde mailu bat goraxo da hola, ez da, baino, karo, horretarako ere behar duena da atzeraien laguntza pixka bat. Atzeraien laguntzik gabe, behak ezin du aurrean gauza askorik egin, baino, ikusi dugu ez, leheno atzetik zikoan eta pixkat espabilatua eta tanto azkar bukatzen du aurrean, eta nik uste dut atzeko laguntza pixka batekin Mendizabalek emango du apartu, baino, orainkoz galtzen. 12 Celebre tantoa. Bai, hor aurrean, bazirudien lauterrian jokatzen ari zirela, lau pilotaria, baina bai, tanto celebrea, orain Martinezek ere utxe egin du. Lau pilotariak 3 guardan barran. Bai. Iruztan modean sartu da orain, beste behin Martinezek nola eraman du, orain ezker modeaz. Esatera ninduan, Martinez ikusten nahi naiz, lehenengo aldiz, orain arte ikusi gara neukan atzelari hau, eta eskuinez ematen dio normalean pilotari botez, baina airez hartzen denean, ezkerrez ematen dio, eta ezkerbolea ikusgarria dauka, ikusgarria defensan nintzen. Afizionatuetatik duela gutxi jozen errandon erekin. Hori da. Terapiak beratarrak, eta, orain joken gaztetxoak ez da, Aitor. Hasi berria dira, orain txeko dio berriro ere ezkerbolea bikaindak, ikusten izan bezala, eta benetan, hasi berria da, eta horretik berde pixka. Bera, ze tantoa bukatu duena Orantxe Ugalde. Bai, 12 egin du Orantxe aurrelari Oiartzuarrak, berdinketari gertuko izan, lehen Aitor egia aurreratu du. 12 tantoa, baina Orantxe heldu da, Ugalderen gantxo bikain honen bitartez. Eta esaten ari ginen, Mendizabal pixkat espabilatzen denez, bere ezker eskuin hori makinaria edo ezker eskuin hori martxan jartzen duen eta partida politia ikusteko aukera daukagu. Oraingoz behintzat, orain atxeen aldia daukagu kantxan, 12 tantoa eta 12 eta 10 urdinak aurretik. Aitor, gare batean 12etan, Angelus izaten zen, orain 12etan anuntzioak. Nork agintzen du, leheno Elizak eta bain diruak, edo nola dau, Ez dut jogurtu esango. Horako zerbait ez, baina denan beharra dago, pelota horrela jarraitzeko, eta leheno esan dugu lauterrin edo txokoketan. Ez dakit, ez zertan edizia, baina Ugaran izaten da, Bosterdiko txapelketa bat, Bizkaia Bilbon jokatzen dutena. Eta bazirudien horretan ari zirela, ez da egin asmatu gitan tokan, dia irudien. Ez dago puntu oso luzea, baina saiatzea, baina ez, benetan tanto celebri izan da, tanto zetanak horre 3 karon barru zeuden, denak eta txokoketan edo ez da egizertzen hori. Eta Bosterdiko txapelketa plazari garela, nahi Abel Barriola etortzen zai burura, Abel Barriola Bosterdiko txapelketa hortan dominatzaile xamarra izan da azken urteetan. Eta, pelotari bikaina honi ere, azken egunak iritsitezkio, eman beharrekoak, baina maiatzen ez azpian uste dut, azkeneko partidua hori da bainat. Egingo duela. Aitor, zer diozu, Barriolari buruz? Dira, Orantxe datu bat, esatzen du Jesusek olako bero kadaik ez zula ikusten oraindik. Eta nik usten dut maiatzen zazpin beroa izango dela, atano borbor jarriko dula Barriola ikustatea bakarrik, eta esan dezakura bakarrik, pelotaria handi bat izan dela. Eta nik uste dut pelota eta pertsona bezala ere danako izaten nahi du, eta nik ere uste dut hori goia batu behar dela, ez sekula ez buila bat, ez hotz bat bestaino gehiago, eta beti oso jator, bai danakin, bai zuekin, pentsatzen komunikadeekin, eta denakin, eta hori uste eskertzeko dela, porque pelotaria, kirolaria, baina horrena denok pertsona gea,
eta nik uste dut hori goraipatzeko moduko dela. Eta nik uste dut orain ikusten ari dela bea ere konturatuko da zenbateko maitasuna dakan jendeak berantzako ez. Oain arte biak eskini digun eta duen guzti hori pixkat biltzen ari da eta lurralde bakoitzetik azken partida jokatuz, agurra esaten ari da. Bueno, atsedenaldia bukatu da Josu, eta agian horrena lehenbiziko hau 21. 18 izatea izango zen, ezta? Guzteko irrikaztako bai, bakizu pelota partida ez direla, bueno, lehenengo hau bintzatzea 22 izango dela, así que gehiago itxaron beharko dugu, jokinen partida ikusteko, beraz, Leheno, Beñatek esan du, amaiketarik arte, baina nik uste dut Beñat, ez da panikokiko, gero ez da, beranduago ez da? Borma duan, Gaur era bate, zentzako zelutako, gero ere, geratu daitezke beste tramotxoren matartzen edo estilo nago da. Nik ez uste gaur amaiketarteko bukatuko da, baina hori de gutxirekoa, baina mintzat 12 eta 10, eta aber ze partidu ikusten dugun, Josu. Entzulekeen ez du agertzen dituzte eta Felix gure bertso saioko lagunak. Earki egala esanez, animoak ematen zio eta bueno, jazta, iritsi da Angelusa ondoren iritsi gartzuena. Nola ez, Luis pasabarri da. Bai, denak osaturik gaude eta bere posizioa hartuko du Luis Galarragak, Iraniatik eta bain bronka entzulea tokatuko zaitela beste dut. Eta Luis, hartu mikrofona daukek. Eta, bueno, bien bitartean, Beñat, resusta, izaigu hitzeken, beraz, bueno, laster entzungo ditugu bere hitzak. Luis, mikrofona. Bueno, esplikatu zure bertsioa atzerapen horrena. Gabon! Gabon, beti bezala hasierrek egin. Ordu honen gehatzia zaila dek eta gaur beste batek tokatu zagu berdina. Aurrena, lasai etortzeko eta gero gain dara presaka. Haude gaur. Ez, oinoren ez da hasi. Lehenoko entzuleak Felixek jarraitzen du mezu horiatzen Frankoren antzerkia ikusi, Tolosan zegoen antzerkia. Eta hori tarteko txentzuek entzuten, elortza eta txetxu ez dizkit falta botatzen. Bueno, leheneko egun izateko konparazio bikaina egin dute, eta horretik gaurko plater fuertea ez da hasi, guandik jokin eta rezusta eta izkigura martxan jarri. Bueno, oain badukea lasaitzea eta ezkutuan utziteun gai horiek, pelota kontu horiek, oain bauzko botatzea izan ere. Luis, etorri zaigu. Eta bain galdera zuzenak egiten hasiko gara. Eta, lehenbizikoa, biokin itzen genuen, anekdota bezala hartzea dau, edo zuzer serio bezala. Badakizu San Juan txapelketa Tolosa jokatuko dela, hasi dela, aurreko asteburuan zuten, 4:00. Eta antolatzaileek, Anizu Tolazkano eta hauek, erabakia hartu zuten aurtengoan. Eta nik lotura egiten dut, amezketako txapelketa, Euskal Herriko kluben arteko txapelketa izan zen polemika guzti, harekin lotura egiten dut. Eta erabakia izan zen, nagusien mailako pelotariak txapelketatik kanpo uztea Tolosakoan. Badakizue ze polemika izan zen amezketan, fetxak aldatzeakoan, pelotari batzuk atzeapena eskatzen zutela, antolatzaileek ez, hor polemika bat egon zen. Luis, ondo askoakik. Zei dut zaik, San Juanetan nagusiak edu eta kadeteak sartzeko erabaki? Bueno, mailaz kanpoa guztia nagusi mailakoa ez zekit. Nik ez ditu urrezten, ni aldeatea ez ditu urrezten. Beste ateatek gaztek sartzeko asmoa egokitzea, hori ondo ikusten dit, kadete mailako sartzea eta zertzea, baina nagusi kanpo guztia, etzeko ze ikusikan, emezketan gertatu zanakin maila hortako pelotari kanpo guzti. Txapelketa baten, ez? Beste gauzuadek, bere iritzik eta be asmok txapelketa horrez nolako ditun gazte mailan ikusten danadek txapelketa guztietan gazte eta dikoztela, ez? Azken baten gazteek aurre botatzen zigoztek zergatikan, profesional eta 18 urte 19 guin pasatzen nahi dialako, ez? Netzako pelotari behira jarrita, neko tristi ikusten dit, 20 urtetik angorako pelotariek txapelketatik kanpo uztia.
txapelketa, abizionatu mailan, txapelketa ez egokitzia, ez, azken baten, ez. Zergatikan? Amezketakoa kanpon utzi behar dio, gertatu zana gertatuan, beha jainko ze gertatu zan da oso ondo, etzeok ulertzeik han gertatu zana, bai pelotarien aldetikan da bai antolatzen aldetikan, be iritzi goiko ziren da hor gehatzen dek, ez? Baina ikustea junginan entzako oso tristi izan duan, momentu hartan hoi gertatzia. Nire irutzezatek aurretik erabakitzea badarela, holako gaiak eta itzein da erabaki berdianak, erabaki berdian garaien erabaki berdituk, ez? Ez azkeneko momentun, jendia finalak ikustea jun, eta lotxagarritasun hartan jendia utzia ez ikusi gabe eta zehatu gabe, ez? Hortik aparte, han pelotari batzuk eta erabaki hartu zituena hartu behar iritzi egokiko izkile, horrek etzeko ze ikusikan maila hortako txapelketa atekian, kanpo guztien maila hortako pelotarik, ez? Azken baten, ze pasatzen da, gertatzen ari dana de pelota mundun, 20 urtetik, 20 bat urteko pelotarik, dena guztien nahi diala, pelota. Orduan, horrek etorkizuna garbila zegoak, garbila. Hoxe, komentatu nahi non zukin hori Luis, lehenago ditzen galako gaiaz, eta behin komentatuta, herriarteko txapelketara jauzi egingo dugu, izan ere, aurten, bidaniak beste behin, Luis, hortxe, taldea osatu dut, ez da lan makala hoxe behar. Bai, urtero bezala, gertatzen dana da, 20 urtetik angorako utzita dela pelota, lanen hasita darenak, eta lanen hasten dan garaien, pelotarik zailagoa gertatzen zailek entrenamentu eta pelota mundu nibitzia. Zergatik, oain momentu honetan, egoera daun bezala laneko egoera egon da, lantoki bat dagoak eginen, aurreneko gauzia dalako lantoki hori zehatzia ez, konplitzia ez. Orduan, ordute egitian da, aparte, beste ordu bete gehiago berdek tako jartzen, beste ordu bete entrenatzen, da beste ordu bete tako kentzen. Orduan, 3 ordu kendu behitu, eta orduan, horrek pelotari askori usteko iritzia etortzen zaiek, ez? Kirola ina iztuelako, da kirola zehatu iztuelako, baina beste nintzen, errezagoa dalako, beste kirol, mendia bueltat, korrekibitzia, errezagoa dalako, ez? Herri hartzekon, bidanin gertatzea nahi, berdina, ez? Horten 6 pelotaritatik 3 pelotan dabitzana izango ditu, eta beste 3 pelota utzi zuenak, eta bere mundua lantzen nahi dianak, ez? Lanen eta zehatzen. Bueno, prestatzen ditu jokatzea, eta aurten urte bat gehiago, taldea osatu ditu eta erteteko posibilia izate du, ez? Justu, baina, erteteko posibilia. Hoire, itzen nahiko genuke, itzen nahi genuen zuekin, eta oain ja txapelketan sartuko gara, Josu, nola dikoa lehenbiziko partida? Lehenbiziko partida honetan, lehen esan dugu 10 eta 11 hurbildu direla gorriak, Mendizabalek eukidola inspirazio une bat, baina berriro ere urrundu dira markagailuan Ugalde eta Irusta, eta oraingo honetan 16 eta 12koa da emaitza, eta azken bitantoak benetan bikainak, Ugaldek ezkertzearrez zabalean egin dituenak, eta asmatzen ari da aurrelari Oiartzuarra, oraingo honetan suertez iritsi da pilota frontisera, Irustak bolea zeraman, Martinezek ez du osondo gozatu, baina, Irustak eraman, Martinezek beste ezker bolea bikain bat, nagusi, atzean Irusta, baina ezkerrez ongi moldatzen da boleaz Martinez, Inigo Martinez berako atzelaria, eta orain ezkerrez eraman, justu sartu da frontisa, baina Ugaldek berriro atzera, berriro ere ezker boleaz, Ugaldek ezkerrez, eta orain eskuinez sartu behar izan du kontragantzatik Martinezek. Ozta-oztako pelota zen, Ugaldek izango zela. Eraman, Ugaldek berriro ere txokoan utzi nahi, baina ez du ondo gozatu, ezkerreik ez ere ez, Mendizabalek botez aukera zuen, baina ez tabi gozatzen aurrelari Antzuolatarra,
Eta orain, ez dakit bigarren motean ez zen izen, baina... Baina, justu. Eta haze gogortasuna izaten ari diren partido honetan. Bai, benetan tanto luzeak ari dira izaten eta pilotatuak eta, bueno, lauak ere indarra eman daia, baina ez dakit. Zinean, honezkero, eta... Ugalde kanpora, aukera zuen, kasu honetan kanpora joan zaio, eta 13 eta 16. Eta esaten ari ginen partida gogorra da, eta nabaritu da azken tanto honetan Martinezek hainbeste boleaz, eta azkenean indarra ere justu frontizea pilota eramateko, baina beraientzat tantoa, gorrientzat barkatu 13garena, eta beraz 13 eta 16. Beñat, atari erratia zuzenean, ostiralean, gabeko 11 gutxitan, zertan gabiltzen ben? Bueno, Luis etorri zaiguna, boskote ofizial osatu dugu, Jesus Antano pilotarekoan ere agertu zaigu, eta bueno, lehen partidarekin, esan digu, ez? Frontoia ere ikeragarri, gutxinaka animatzen ari dela, espero dugu Altuna eta Errezutaren partidoa animatua beroa eta politia sentituko dugula, eta gu hementxe gogotsu gaude, bigarren partida horrentzeko, baina lehenengo partidarekin ere, pixka bat gozatzen ari gara, esan bezala tantoak gogortasun puntua izaten ari direlako, eta lau pilotariak ere, lanean gogor ari direlako, brillo handirik gabe ari badira ere. Pelotariak atxeen aldean, gure, bai. Planoa zuzendu, Jesus Luis eskartantzen gatzek. Josui, kamaran da... Ez, kamak moditu ju. Oine, amazazpi, tanto. Kosteldeak. Guai, hobetu xua ditu baino, guai gamitzi baino... Kamara moituzak pixkat Luisen aldeago, pixkat, minimo. Luis, gu Beñata Josu. Bidek. Bai. Hemengo... Bale, holaxe. Hola, ondo. Interneten da horra, guapo, ondo trez, eta jantzita eta... Bale. Ez bakiatzen hasi. Esan zidan. Komentario gure... Zeran da, biharrengo partidu etorri. Komentario berezi. No había lío, ya estoy número. Komentario temaki bat esan madera. Komentatu lasai, komentatu jasotzen da, telefono bat utziko dugu. Eskitzuk hau... Etxean partidu egin, da gautxea. Inaitu partidua, Ratiko, hainigo... Ondo zan, da juntezkik eta batek ez. Ez, partidu bat ez. No, balekin. Betu, inizitako bezan. Bea jokatuko dela eta emaitza behar eta Benak joztuko da. Bestela, deitzeko... Horreneko amaseita gutz jokatek. Azkara amezetago eta... Zeine eta... Nere garrat. Gurean irura egotxe guztia, amaseita, pita, iruta... Azkara jokatek. Gero hor urmezan, bai. Hor momentu... Bota osuna. Itzuli gara berriro ere, gozategiren atxeden aldea, gozategirekin pasatzen du kaixen aldea. Lehenbiziko partida, Atanon aurrera doa eta bigarrena hasi horretik txapelketa zitzegin dezagun pixka bat, Luisenkot eta Beñat. Josu, zuke lasai kombinatu, naiz eta oso zentratuta ikusten zaiten lehenbiziko partida horretan, txukun. Oain arte, lehenbiziko mailakotik hasiko gea, agian promozio mailatik hasiko gea, gero lehenbiziko mailan bukatzeko. Promozio mailako txapelketa, eskualdeko 4 pilotariekin hasi zen, naiz eta jakak ezin izan zuen jokatu. Ondorioz, 3rekin hasi zen, Peña, Erasun eta Urta Bizkaia. Zer iruditu zaizue, Aitor? Orain arte, nahiko txukun ibili dela iruditzen zaia nahi. Adibidez, Erasunek beak zean kontra, iruztan kontra izan zen partidua.
Eta, bueno, partidu, bueno, emozioa bentzat, hogeita banainte eta intzien, eta emozioa bentzat izan nuen, eta partidu poli intzien, ez? Bigarren mailako izateko, eta debatatu behar dira, eta, bueno, esan deke, erasunek bere maila mantzula, bazekigu jotzaile ez dala, baina, bueno, seguru badek, eta, bueno, nahiko partidu txukuna intzien, ez? Adez, urrute bezkaiana, nik ikusi, iketzaikat ikusi behar, Luis, urrute bezkaiana partidua. Bai, urte bizkaian partidu ikusi ni, eta, bueno, espero nunuare gertatuan, ez? Ne aldetik, ez? Urrutea Beñat pentsatzen dira aspalditik ezaguna detela, taldekoa bere maila zenbatekoa da bazekit, baina Beñate gertatzen zaiona dek, profesionaleta pasadek, eta abizionatu mundu eztek, profesionaletak. Profesionaletan pasatzea izenen, aspaldiko urtetan ikusten danaek pelotari dituk eliteko kiroloak. Eliteko kiroloak esan nahi alegia fizikamente maila handia behar dekela mundu hortan ibiltzeko, ez? Orduan, Beñatek, zeitzen baden badun, baina 3 hilabete, izango txikik debutatu zula. Orduan, 3 hilabetetan, preparazio fisikoa, haidala prestatzen bazekit, baina hoi fisiko hoi lortzen urte bete behintza berdik, ez? Lantzen eta zehatzen, ez? Partidu berdi arte haide junuan, baina partidu berdi itikan otabira aiatu inberdik, eta fisikoki gabezia azalduan. Orduan, gabezi horrekin gertatu zanak gertatu inuan, ez? Beñatena pena izan nuan, baina bati bat horrena, ez? Eta behin hemendik urtebetera edo, behin fisiko hori hartzen duenean, Luis, zer iruditzen zaizu, gauza politak egiteko kapaz dela, baina? Ne iruditzen zatek azkeneko 3 urte, 4 urteen debutatuen horietan mailan goiko puntan ibiltzeko pelotari jadala, mano talotatik Beñat zer urrete bizaie. Zergatikan, bai afizionatu mailan eta hor daren pelotari horietan akin ibili dalakon, eta maila eman du lakon, da beti punta-puntan ibili da lakon, ez? Eta baukalakon, gaia badaukalakon, jokatzeko eta zertzeko. Zer gertatutzen da, preparazio fisiko hori behar dula eta hori lortu behar dula. Hori lortzen duna, Beñatekin, nire esperantza ondiz ez. Lehen esan dugu, lehenbiziko partida 28 izango balitz, eta bida zer pasa. Nik uste dut entzunin gaituztela. Atanotik, Jesusek esan zian nahian, influenzia ez ustan harrapatu gaitu guri ere, hemen promozio maiako buruz pasari gine, eta errepentean iruztak egindako molea bikaimatekin amaitu da partida. 18 eta 15 Ugalde eta Iruzta irabazle, Mendizabal eta Martinezen aurka, eta gatuak konparatuta ikusten ari gara Mendizabalek ez duela horren beste asmatu, eta Ugalde berriz asko asmatu, baina asko galdu ere. Eta nik uste aldea handiena atzean egon dela, ez? Martinezek egindako bate bakarrik eta 5 galdutako, eta Iruztak 3 egindako eta 4 galdutako. Eta hori, partida nahiko traketxa izan da, zentzu askotan, ez dute asko asmatu, tanto polikien bat edo beste egon da, baina azkenean, garaipena 18 eta 15, uste denuen 22 izango zela, baina, bueno, guretzako hobeto. Pozgarri eta horrek esan nahi du, bigarren partida hastera doa, Jokin Antuna ikusi dugu, beroketa ariketak egiten, ja kantxan daude bi pilotariak. Eta orain bai, Luis, Aitor, nola ikusten duzue partida handi hau, buruz-buruko txapelketako final laurdenetako partida, Aitor? Bueno, partida gogorra ikusten dugu, guk gaur hemen esan dugu, hasieran esan duen bezala, Altuna zaleak gera eta Altunan alde egingo dugu, baina Rezusta badakigu ze jotzailea da, eta gainera eskerra, ez? Ni eskerran kontra polasteko betire, ez dakizu asko nola asmatu, bai saketik hasita, eta zailagoa da, ez? Buruak nola sakatu, zailagoa da, baina bueno, Altunak egin dezala bere jokua, aurre joku hori, sakea, erremate, eta bueno, bestela azten bada atzea eta dominatu ez baitu egin gora zuztat, eta beha dominatzailea jartzen danen, horretxek egin pixkat, errezuto pixkat. Luis? Bai, Aitorrekin adoz netxok, nik esperantza daukatena da Jokin
aspaldin partidu gutxi jogatuta freskura hori bilatuko zula, ez? Orduan, nik esperoetan jokindek Altuna bere txispa eta freskurakin jokatzen ikustia, ez? Orduan, jokindainek freskurakin jokatzen badimau rezustari lan hauntik emongo zuzkoak. Ez baita izango rematia bakarrik. Jokinek pelota irun harrapatzen duen luzatu jendik eta rezustari bere atzeaka movimentu hortan bazekiu resulta hanka heldi zenbat ematen dio, baina moituta egon zenbat geisten dane golpe hortan, ez? Azken baten, jokinen joku hori esperoinik eta ikusiko jo, ez? Nik uste klabetako bat, Mantxe Luisek aipatu dela. Rezustaren kolpe bizi hori ezagutzen dugu, baina atzelari postuan jarrita eta atzelariak duen beste lasaitasun horrekin. Eta hau buruz buruko partida da, kantxa osoan eta horrelari kartistinetako baten aurka izango du, beraz. Beak favorito ez dela nik uste Altuna atera dela, diruare alaxe dago, eta beak ekezka hori izango dela, Jokin Altuna horrean edukitzea ez dela bat erraza. Nahiz eta, kolpetik eta igual, rezusta geixo izan. Bai, hortan arrozo edek ez, baina lehen osen du bezala Luisek eliteko kirolarik dituk, eta nik esan honek Altunak debutatu zenetik gaur eguna egin dula puxka bat gora. Puxka gora, esan ez dauen fizikoki eta golpian egin dula puxka bat gora. Egin beratzukak. Mano eta jolaztu behar dugu, gehiago egin beratzukak. Eta nik uste hortan alde handi egin dula debutatu zenetik gaur egunean. Nik uste fizikoki aldaketa, zuek afizionatuta jarraitu duzu, baina ikaski izandakoak ere zer esan izango dela, aldaketa horretan eta nabarmena izan da, zaizu. Bai, nik ere afizionatu mailan ere jarraitu izan dut, partida bakar bat edo beste, jokinena, Beotibaren jokatutako partidaren bat edo beste, eta izugarrizko aldaketa, ez? Ikusten zitzaion, bazetorrela mutil, puska, ikastolan ere aritua gara, pelotan, beganen aurka, gehienetan, eta ikusten zitzaion golpea zuela, eta... Amar baten aurka eta... Bai, klasean nintzen ginen eta gizotezen, jokin jolatu galdu pelotan da, bai, baina ni izuen eran kontra da, eta ala jute ginen, eta irabazi, behar, Nik uste jokinen komentario horrek pixkaran laburtzen dula bere izaera. Nik uste mutila badana patxaratxoa, bere buruan asko sinisten dula, eta horrek ere honi diola, ez? Profesionala, debuta intzunetik, plaza gizona dela, amezketarra. Eta, nik uste gaurkoan hori bere alde izango ala. Eta, bigarren partidua beroketatan daukegu, Atano Frontela beroketatan, jendea gehitzen da, eta hemen komentarioak ere izura arizezugu. Badirudi jendea bai irratian eta bai streaming bidez entzuten ari zaigula. Eta hemen komentarioa bidaltzen digute. Ostira gau interesgarria streaming bidez por el sur, aquí abajo. Hau batzuek. Badirudi Andaluzia aldean ere entzuten ditugula, beraz, hau egia da, hasieratik esan duguna. Lehen eguna izan bada ere, gaur irratian entzure handan aukagu, beraz, saio txukuna egin behar dugu. Hor, Beñatek aipatzen zuen, bere plaza gizon izaera hori, txapelketa batean sartzea ez da erraza, Luis Aitor, Rezustaren bigarren partida da, Altunaren lehenbizikoa. Bai, arazo hori horik, ez? Jokinentzako aurrenekoa dek, horrek favorito puntu hori ekarritzen dik, da nik bertzatzen dik hau favorito Altuna erzengoa da. Rezustantzako biharren partidua jokatzia, lau hau honenetan sartzeko posibilitate ematezeo. Orduan, rezustantzako partidu oso honadek, behantzeko azitzeko eta zehatzeko. Baina, nik leheno esan detana, jokin pentsatzen dit pelotari bat banakako, bai lautari eta bai banaka jokatzeko posibilea ondila daukala. Oandikan gaztia dek, ikien nahi da mutil badek, oandikan beste urte pareat espero nik jokinekin, baina nik oandikan jokinekin mano-mano txapeldun izatia niluke bate arituko. Aitor, bizi partida horretik beste kanporaketak, beste finala ordenak aipatuko ditugu, Aitor, Irribarri Artola, Maiatzak bat, Eibarren.
Ez esango du ez. Hain justu, gaur irabazleak, Hori de. irabazleen aurka jokatuko. Ederra, izango litzake bi eskualdeko final herritan ikustia, Ea xier, hori... Oinazak izan zeneko mate iratzo partida horretan. Orduan bai, kontu zibilu bat goginateke nahi. Maiatzak amara behan jokatuko. Impartzialitatearekin, beraz. Baina, zer irutzaizu Artola Irribarria? Hombre, Garbitzeok Irribarria favorito atako ala, hori itxok zen berri, baina, bueno, nik Artola gana batzat esperantza, batzat esperantza, baina, claro, Irribarria, jo, manuan izta petoa batma barima dago, hori Irribarria dola, hori itzat duda igortan. Baina, bueno, ikusi beratzeok, Artola pixkat lan pixat emateion, eta, ze ateatzen da. Luis, Olaizola Bengoetxea, nik uste lehenak ikusi duen partida. Beste gehiago ikusteko, ez? Pentsatzen dit bere kirol mundu hortan, etzek izenmagarren partidu duen elkarrekin, baina partidu asko joa dutan. Baina beti Aimarren alde. Orduan, oinatzentzako iruitzezatek aurtengo urtia izan leikela, ondan momentu ona horregatikan, behin aurreneko aldiz Aimarri irazteko posibilitatea aurten dagoela. Nik ez da egizu pasatzen den partida horretan, morala janda haute daukean Aimarrek oinatzi, baina oinatz bere momentu honenean iritsitare, Aimarrek, beti ez dut esango, baina gehienetan nagusitza lortzen du, eta nik Aimar aurten iaz nola zegoen ikusi, aurten asko zobetu aurra iritzait, behak ehala esan du, favorito hoineken, goizetarra ikusten dut. Nik Aimarren partidua ikusi azkeneko, ez? Ni Aimarrek jokatu zula bazekit, baina Aimar ez dek oain 8 urteko. Ez, hori argia. Orduan, pentsatzen detanadek, oinatzek aurten neoki duen momentu hori, aspaldiko urtetan ez diotela ikusi. Oso txispa honakin, buruz, jokatu, bukatu utzeko preseik ez, horrek Aimarri presillo handia esatuko zer, aurten oinatzek. Igandea Ribon Urtikotxea Ezkurdia. Bai, nik eskurdia ikustea da pelotaria aurrera, baina ez partidua amaitzea. Horregiz ezkaulanak, ezin iritxo italia. Lehen urtean nik usteak Urtikotxean kontra zinbait ere final laurdena, eta ez egite emezortzita magosto, ezin bukatu. Atxeen aldia Bengoetxeak hartu zula aldagretan hartu eta... Baina nik usteak eskurdiak pausotxoi baten baren bau, edo final erditaro, behar ikusi bere burua, gai banau, bani onaino iristeko. Hoi ikusten du maradian, nik eskurdia txapeldu nik usteak. Baina, falta zeiok, azkeneko zeoi. Nik esamunik beste gauz bat, ez? Eta iruditzezatek pelota mundun aztu ez teulein behar izan dan historia, ez? Azken baten, Bengoetxea lehenengo mailako pelotaria dek punta-puntakoa. Izan dek beti, baino Irujo eta Aimar jokatu zezkapare. Ezkurdiakin pentsatzen jartzenok berdin-berdinen. Urruti, Iribarria, Hortzezuak. Orduan hori pasabizi, hortzeok asuntua, ez? Orduan, oinatzen histori berdina izango etean ezkurdiakin kezkatu jazekonik. Nik gauza desanet, afizionatetan pixkat ikusi nun, zuek baino gehiago ikusiko zenuten, ez dakit ze pasatzen den pelotari bat hainbeste aldatzeko nire ustez, afizionatuetatik, profesionaletako jauzian. Hainbeste aldatu lotura aldetik, kantxera lotuta urtete aldetik nire ustez, Afizionatetan Ezkurdia ikustea zen, ez usteko betetako jokalariak ikustea, bi paret bereziak, gauza oso ikusgarriak ite zituen. Nik faltan botatzen dietoi lasaitasun hori, afizionatetan ite zituen artistak ere horiek, ez dizkiot ikusten profesionaletan, eta golpea izugarria eta dauke, eta orduan kriston pelotaria da, baina lotu egin bezala, nire sentsazioa da. Baina hor ez Ezkurdia bakarrik, pentsatu behar dudunadek, afizionadutan jokatu, o profesionaletan, korredorek dirua jokatzen nahi dien garaien, jokatu, txekoa ze ikusiken kirolari batetzen. Beste presioa bat ez da, beste presioa. Beste presioa dek, frontoia beteta, denak iribehira, pelotari asko esatele ez diala kontuatzen zen nola dikoan diru bat azean, ni pentsatzen dit denak gaitzen duela, eta presio hori hortzeo. Bai, eta nik horrez gain esan banuke,
afizionatu mailan egiten dien artista egin asko, benetan egitekoak ez dian kirolarien auke egiten dira. Orduan, bai hasier ulertzen dezuk esan dezuna, eta kaso guain jokuz turrun xamarra bildu dula ezkurdiak azken aldin, baino ez dakit erabat errentagarri bateako ditzaioken ere, gaur egun berari olako artistak egiten hastea, olako pelotari handien aurka. Adanon, bi pilotariak frontuizar dira, kantxar dira hotxe, ikusleak agurtu jozu eta txampona igera botatzea dago. Bai, alaxe da, eta ikus ezagun noren alde irtengo den lehen sake hori, eta badirudi Jokinen alde, Jokinek aterako du lehen sake hori, eta orain pilota aukeratuko du. Bizi, porra bat eskatuko dizuet, finaleko emaitza Luis. Ni esateko Jokinen alde 22 eta 16. 22, Aitor. 22 emeretzi, bizka demozio bizka izan ezan, 22 emeretzi. Alde. Noski, Jokinen alde. Binak? Jokinen alde, 22 eta 9. Behatzi. Urrako paliza emago dira. Josep. 22 eta 8. Bai, venga. Bai. Azita bi pare hori, eta nik 11 esango, eta 11 eta 22 Jokinen alde. Eta, pelota sakea urdin, Jokin Antunak aterako du. Hoi bai, promozio mailako txapelketa leheno hasigea, tita batean, aipatu izan ere Tolosan jokatuko ja, maiatzak 6an, bi partidak, semifinalak, bi partidak Tolosan jokatuko ja. Alde batetik, Gorka eta Baikaikoa, bestetik Arteaga eta Peña. Peña Tolosarra, hortxe. Favorito nagusienetako baten aurka, Arteaga oso ondo dagoelako. Baita, detalle bat, ahaztu gabe esan berdanadek, finalen binaka jokatu duen lau pelotaritatikan, bi semifinaletan darela frontoi oso. Eta Gipuzkoarrak. Arteaga eta Peña, eta Erasune... Hori, nahi dutzezate Gipuzkoarrantzako detalle handi bat deula, eta lan egindan momentu bat izan dela hor urte atzutan, eta etorri dira pelotari egin, maila horra saldu dela, ez. Eta gogoratu baita ere, aurten jadanik, Gipuzkoar bat final handian ere izango deula, Gipuzkoar bat handi bat izango deula, esan nahi dut, lehenengo mailan esan nahi dut, kuztean danak Gipuzkoar bai dira, laurak. Lauak, ez dakit baino hortxe bi, Donostian, sakeari azteko prest, badoa Josep. Bai, Jokinek lauterdian egin du punpa, eta atera lehen sakea, eskurdia botiboleaz animatu da lehen erresto horretan, eta badirudi, txarra. Lehenbiziko tanto sakez, beraz. Lehenbiziko tanto altunak sakez egin duna. Botiboleaz animatu da, bai, horrekoetan Nik uste ez dakit nola esan denen. Galdua izango dela, galdutakoa. Askotan sakez apuntatzen dute, baina nik uste hau galdutakoa izan dela, bera animatu delako botiboleaz erantzun. Nik uste hori Jokinek sakea emango dira. Hori rezustan galdutakoa. Guk rezustan galdutakoa ez dela apuntatuko du. Bigarren sakea atera du bai. Errezustak eraman, Jokin esku asmatu eta horrekoetan kontuz errezustak atzera, boleaz eraman du Jokinek, errezustak beste aukera, Jokinek orain sufritu beharko du ez izan eta zazpitik ezin eraman. Horrelakoetan gozatu egin beharko du, ez dago gozatzen, sufritu egingo du, eta orain banako berdinketa, zazpitik ezin eraman boleaz Jokinek, eta errezustak orain pilota aukeratzera. Sakarrestoan ezker gantxoaren bila joan da, ez du gozatu eta ez du utxegin razustak. Bai, lehen esan du bezala ez, nik uste horren bila jungo ala, baina ez horren bila bakarrik, baina hortan ez saiatuko ala, baina hor kantxan erdiardin utzizeok, razustak ederki gozatu izkik, joitun pelota guztik gozatu izkik, atzea, denak. Frontiza oso ondo aprobetxatuz, ikusi da bezala, loratuz, Irribarriaren estiloan. Bai, azken baten pelota, indarripeko pelota ituan, gozatzeko pelota ituan, bote lasaia eta zen. Hor, harritu nahi zenadek, altunak, nola faiatun ezker gantxo hori, ez? Oso, ez ondo kolokatu eta ez zailo sartu eskun, eta beste da, tantu godutako tantu. Eta beno, bat eta batekoarekin, nik uste dut gaurko partidoan nondik norakoak ere, azaldu dizkigutela bi pelotariak jala, dena aipatzen ari ginena, Jokin partida zoratzeko prest ikusten dugu, errezustak eman egin behar dio, eta Josu, aurrera? Bai, errezusta doa sakea ateratzera,
nola ateratzen duen, lauterdian egin du botea, Jokin Airez animatuko da, ezkerrez eman dio, ez du asko gozatu eta Rezusta gaukerakoa, atzera eraman nahi, baina honek ere ez du gozatu, Jokinek Airez berriro, orain defentsan aritu hartu du, Jokinek Airez berriro eskuin Airez bostetik, Rezustak botez arituko da ia partida guztian zehar, ikusiko dugun bezala, eta orain atzera eraman nahian Jokin, eta orain berriro zazpitikan boleaz eraman du ikaragarrizko pelota, hor aukera Rezustak, atzean beratu da Jokin eta Bipaleta. Azte Bipaleta egin du. Bipaleta bikaina Rezustak egindakoa. Bieta bat, markean. Aitor, Luis. Bai, ondo bukatutako tantua. Azken baten, iruditzen zatek gaur ikusiko duen partidua estilo ontako partidu izango da. Atuna saki edunen saiatu beharko duna tanto hilara bat ikia, porque Rezustak iruditzen zatek saki edunen tanto batzuk ingo izkala, ez? Zaila izangoek, bai utxun emata gertatuko zaiok, Rezustai, da orduan Jokine aprotxatu inguzioa, baina iruditzen zatek Rezustabeak saki edunen tanto ingo jula. Orduan, Altuna zenbat tanto ingo jun behar saki edunen gora bera horrek jungo partidu. Eta hor da Rezusta beste sake batekin, orain duan ezkerrez Airez eman dio Jokinek, zaila zen, errestu hori berriro boleaz. Hor da bil 6-7 kuadroetan boleaz erantzuten Rezusta, bai, ikaragarrizko errestuak, eta orain Airez sartu da berriro, hor du aukera Beñatek, eta orain nik uste zortez egindako Bipaleta moduko hori, hirugarren tantoa, bere Bipaleta sakundatuko dugu, baina 3-1 Rezusta aurretik. Bueno, bai, nik usten dugu Rezusta errez ari da, errez. Lasa jarrita kantxan erdin, oaindik ez du Altunak behartu, ez du inungo tanotan behartu, 3-4 ari da, pelota guzti jotze Rezusta, eta oain ies egin dago izan da, baino oain goz, bera nagusi, agintzen, baino oaindik ez du Altunak behartu. Eta Beñati kolpe bikaina egin igartzen zaio, eta Luis? Ba, eta Rezustantzako leheneko partidu irazi zin, partidu bat behintzat irazitazio, biharrena galdu irazi, pentsatzen dut behartzako irazia nahi gula, baina galduta, iruditzen zatek Altuna baino, galduta baino, gutxio iruditzen Jokuan da berriro Luis. Jokun dola, ez? Bai, orain honetan ez du asmatu errestuaren ondoren Beñatek, baina orain ezkerka bikaina eman dio eta Jokinek golea erantzun behar berriro ere, ezkerrez garria kontrakantxatik eta errebotera eta dena, bai, kristonena eman dio. Eta 4-1 Beñat Rezustak errebotean sartu du, beraz, Bergarara gogor, ez da? Gogor, bai, Bergarara gogor eta sekulako partida egiten. Asko ari da gozatzen. Asko ari da gozatzen errex eta frontixe altura bilatuz eta oso errexa edatzeatzen pelota, ez? Hor ikusten dugu baina zer ezkerka da eta rebote eman dio, eta kontratx kantxatikan eta etzan pelota gaderrexa eta baino ikustean ez, gaur, lasaiago ikusten dut, Rezusta. Leheno Luxe esan du bezala, lehen da izoko partioa jolastuta, irabazuta, eta bueno... Kasalei gatxean aldia. Eta presio hori gabe, eta lasai ikusten dut mutila, eta oso, eta gozatzen baino ikaragarri, ikaragarri. Bai, eta nahi iruditzen zatek gaur Rezusta jokatuko gula, eta arriskature aurreneko partidu baino gehiago gula. Esan bara hau, Jokin ez delari gozatzen edo asmatzen errestuan. Rezustak esakez ari da, Jokinek Airez sartu nahi du, boteko edo pilota errez hori kentzea garren, baina ez da asmatzen eta horrek Rezustaren urrengo pelotak adatzen ditu. Bai, Rezustak ezker paleta bilatu dio, saketan, eta ezker baten gero airea jotzen dio, eta ez dio guztien errestona, eta aida lautikan gero lautikan eman demat oso ondo gozatzen ari da. Eta sakean asmatzen. Errez gainean, errezen. Zagin batuko zen, Olaizolaren alka Altuna jokatu zuena, Olaizolak 7 garran nola iukizuen Iruñan, txapelketako partidan. Haren tankera hartzen hasi naiz eta horrek beldur handia ematen dit. Bueno, leheno Luixek esan duena ez, ikutsu beharko dugu, beak sake hartu, eta beak, eske askotan manuan horro ikusten da, ez? Izatea da partiduk, takalako partiduk esaten dena, ez? Bat igualengo ditu 6 tanto jarraian, eta gero bestiak hartu sakea eta 8 igual, eta bueno, hortik akutean, Altunak laster sakea erugezan horrela Josu. Eta 6. tantoa jokoan, Rezustak atera du, orain honetan berriro sartu aldetik. Jokinek utxa, bai. Sakez egindako beste tanto bat,
Errezustarentzat 5-1, orain honetan ez du asmatu Jokinek, ezkerrean sartu zaio pelota eta Airez ezin eraman. Resulta eman bertzaio meritua, Bai. Zakatzen oso ondo Airek, Kruzatu itezeo pelota paretea, ezkerrakin sartzen de, baina buena egiteko posible egin, emateko posible egitea gabe, sotamanua kentzen aizeok, orduan horrekin resulta asmatzen Airek. Sakien asmatzen ere asko. Eta hor doa, Bergararra, beste kanto baten bila, orain honetan lauterdian botea, okerra, baina ezin eraman berriro Jokinek. Esaten ari nintzena, errestoan ez da ari asmatzen. Bilatzen dio Errezustak ezker pareta hor sakeetan, eta ondo ari da sakatzen oso ondo, baina ez da ari asmatzen. Gaina, esan nuke, oraingoz ez diola Altunari partioan sartzen eduzten, Ez du gandik Altuna ez da partioan sartu. Sartu, ez? Ez da gandik partioan sartu, Airek sakatu, Luis esan dezala ezker pareta bilatu, hor, bote txarraintxo, eta alare oso ondo kuzatu dik, eta ez. Eta nik uste, behar, albaren dago, ez dira utziko partidun sartzen du. Sartzen momentutik, baina guain nintzat, Errezusta nagusi guain goz. Hori da, eta 8. tantoa jokatuko dute ondoren, ordua Beñat Errezusta Bergarara sakea egitera, sakea egin du, berriro ere gurutzatu, ez, pasadu, eta berriro ere, sekulako eman dio, pasa ere, igaro eta ezin berriro, ezkerrez ez zinen hori da Jokin, sekulako eman dio Beñatek, laugarren kuadro ingurutik eta beste bat egin atzean. 7-1 amakara joan, Beñat Errezusta aurretik, eta Jokin lehen partida hasiera honetan ezinean ikusten dugu. Zer diozue hortaz, Aitor, Luis? Bai, esan duguna, Errezustak sakien Airek asmatzen Luis esan duzela, sakien eta gero errestua, errese ustezeo, laubian irun eta jotzen ari dalatzea, aurrera duzu. Beste tanto bat jokoan, ezkerrez berriro ere Jokin sartua, orain honetan bizka gehiago asmatu du, orain ezkerrean sartua, eskuina bilatuz, azken berriro ere ezkerrea bilatu dio Errezustak, laugarren kuadroan ordu aukera, ez du asko asmatu, eskuin moleaz Jokinek bostetik, orain atzeratu pilota pixka bat Jokinek, aukera zuen hor deja txiki bat egin eta txapazpika Errezustak, bigarren kuadroan aukera zuen, eta bigarren tantoa Jokinentzat, 2 eta 7. Bigarren tantoa eta sakea, eta pelota aldaketa. Hala, bai. Pelota zei dut ez zuen, esan like arraro dela, aitzakia daukeu ez? Aurtengo ikusi joan partidutan, nik esango niki materiala aldetikan, material egokila da bilela, Ez dit ikusi, lehen urtetan ikusi izkinik lehenengo partidutan da material bizio, aurten baino. Eta nola aspatu duen tantoi, arnasa eman dio... Gogoa bat zuen ere, Ez du asko asmatu Jokinek ezkerrez egindako gantxo... Ez du asmatu, Baina, Errezustak ez du asmatu bero. Baina, pixkat aurrera eman du, aurrera prozesu eatzinia eta Errezustak galdu. Gerri horiek pixkat behartuzkio eta hoxe igual, lehen aipatzen duna, hanka geldi dauzkera Errezustak pelota hartzean emadu, ikusi dauz egiten duen. Pixka movimentu ibilatu, eta orain bere pelota hartu du Altunak. Eta, urrengo sakea Jokin egokituko zaio, ikus dezagun, ea nola egiten den sakea, askotan esaten omen da, ezkerrea denari txokotik... Nola atea sakea. Txokotik egingo botik sakea edo zabaletik, ikus dezagun, nik uste zabaletik egingo duela, Jokin nolako pilotaria den ikusita, beak bere sakea egin nahiko du, bere betiko sakea. Bere joko egin beharraka, Eta hor doa. Eta partiduan sartzeko nik uste beharrezkoa duela, orain bere buruarekin pixka bat aurkitzea. Bera Jokin, etzi! 10. tantoa jokoan, Jokinek sakea egin du, Beñat Airez animatu da, eta Sotamanoz ezin eraman. 3 eta 7. Hore, eramateko pelota bintzat bai, baina ez dakit jotzea jugizailean. Ez dakit hori sakez edo galdutako bezala. Sake apuntatzen dira uste. Nik hori galdutako emango nuke. Nik hori galdutako, garbi. Garbi, porque bera junda, garbi zor, botea ez zion eman nahi. Zatik, oso atzera jundaraztekan, igual behatzitik joderko zuen botea egin. Eta ja, sake reston tanto egin dazekan, nik galdutzat emango nuke, baina no, segi aurrean. Eta beste tantoa jokoan, Jokinek atera du, orain honetan bote sartu da Beñat, Jokinek eskuinez laugarren kuadrotik atzeratu, ondo atzeratu du, Beñat Airez.
Eta orain moteko joku klasikoa egiten bi pelotariak, Beñat ezkerrez sartu da, Jokinek aukera du hor, atzeratu egin dugu, Beñatek ezker goleaz laugarren kuadrotik, Jokinek eskuinez ez du gozatu, orain Beñatek sotamanoz bai, Jokinek ezkerrez bostetikan, eraman, Beñatek beste aukera bat, orain eman dio Kristorena, Jokinek eraman du behintzat eskuin goleaz, Jokinek beste pelota bat eraman du orain ezkerrez, Beñatek berriro atzera, eman dio oraingoan ere zanbateko eta oraingoan ezin Jokinek eta 8. tantoa Rezustarentzat. Zertan ikusi da, ezta? Tantoaren lehenbiziko zatian, Jokin agintzen zenen, nahiz eta ez gozatu, gutxienez ez zion uzten hankageuria pelota jotzen. Bigarren zatian bai, erabat agintzen ari zen Beñat eta aukerako pelotak eman, eta 5-6 kuadrotan airez zaila da. Airez beti defensa oso zaila da, Rezusta oso lasai eta oso seguru ikusten denik, eta gustora horre lautikan nahi da, lautikan errezitzen da pelotan, eta lanak, orain duz lana Jokinekin. Baita, Jokinen joku bai, momentu honetan mitzat, ne aldetikan, etzatek gustatzen nahi, iruditzen zatek pelotazoa bi jo behitula, Jokine, baina hirugarrena arriskatu behar dula. Atzele batek kontra, bi hirugarrengo pelotazon, ez baino konto gozatzen, urrungon behak gozatu gigela eta dominatzen pasako zakela, orduan pixator tarte bat harrapatzen duen gabenean, Jokinek nahastu inberdi. Eta ordua, Beñat Rezusta beste sake baten bila, oraingoan Jokinek etzekien airez edo bote sartu, azkenan sartu da bai. Bote prondoan eramandokoa, eta orain sekulakoa eman dio 8. kuadroa arte, eta Jokinek ezin eraman. Alare, eraman dio, baina ezin, 9 eta 3. Ez da gira, palakin nahi dan, o haze juak, ekarri una gaur Rezustak. Baina pitik, Bai. Sakea etzeki, nora eraman Jokinek eta hor txe, 2 kuadroa artean. Irutik, rebotera. Edarki bilatu fontisa, altura eraki eman da. Gaur, Beñat Rezustak gure irratsaioari ere omenaldi txiki bat egin egin da 3 pelota sartu ditu kontrakantxan. Arte burrarekin etorri den, Bergara da eta sakean Josu. Beste sakea, beste tantoa jokoan, orain ez du asmatu sotamanoz Rezustak, Jokinek ondo, ezkerrez, Rezustak eraman, Jokinek aukera, aurretik pasatzaio, ez dakit hori zerden, joku zikina edo, baina bueno, beste tantoa jokoan, Rezustak berriro sotamanoz ikarria eman dio, 6. kuadrotik Jokinek ere ez ez du asmatu Rezustak, orain aukera Jokinek, eskuinek moztu eta Rezustak ezin eraman. Laugarren Jokinentzat, 4 eta 9. Dejada irutik, Rezustak, dejada bakarrikan, ez? Jokinek muitu indik, jokatu da zintzeok aurren ezker eskubita. Hortzekoak, Jokinek joku hor izan berdik, ez? Eta dun momentun, tanto gugatu inberdi Jokinek Rezustak. Baina ikusi duzu, txapagainan goztu Jokinek, ematea nahiko ez eta dejada Rezustak. Eta nekatu, beharen nekatu azken baten, Bai, eta partidaren bigarren zatirako, Luis, pentsatzen dut Jokinen estrategia ona izan daitekela, baita ez? Batea eta beste ere biltzea. Muitu bat etzia. Rezustak mutila ondo igualdek, gehiago nekatukoek, fizikoki oso ondo prestatuta duten, baina igualdek, kilo gehiago nekatu berdik. Ni guztia Rezustak garbi torreala gaur, esanez, aurrian ezerrez. Aurrian ezerrez, eta ikusten digu horrek, atzea, eta hortan nahi dek, eta bestia, fiskal nahaztu, aurre hortan, eta mugitu, pilota, aurrean, atzea, alduenean asmatu, aukera duenean asmatu, eta Rezustak garbizok aurrian ez du lezen jakin nahi. Eta beste tanto bat jokoan, Jokinek sakea, orain botez jarrikoa Rezusta, eta ezin eraman, sakez egindako beste bat, 5 eta 9. Jokin inguratzen. Uste 3 indiziora, 3 sak esartu, izkiola Jokinek, okerraz egin nago. 5-etik 3 atzelari bat izan da. Bai, bi bai, eta beste bat agian galdutako bezala apuntatzekoa, Rezustarena, hau ere ez da galdutako bezala apuntatzekoa den. Eramateko zen, bai. Rezustak etzeko oso garbi
atzetik errestatu aurrera. Zalantza Zalantza gehiagik egin zebilek, Eta orain, Jokin esake luzea, Rezustak ezkerrez eraman, Jokinek aukera du, eta kanpora jartzaia, aukera pasue, eta hor saiatu da zabalean deja egiten bolean, baina kanpora joan zaio, Utxegite handia. Eta utxegite handia gai, ara da, Aitor, utxegite handia, eta Rezustaren tantoa, 10 eta 5. Hortze zokan eskuan zegoen tantoa, eskuan zegoen baino. Goxo, Ni uste gauza bat baino gehiago pentsatu jure egia. Utzeitatzaik da, eta azkenian... Eta eskutik ere gaizkian ez daia. Gaizkiko dio. Eta behan du aliatuek, pelota. Oso behian hartuik. Bisa lehentxo konbertzin. Bueno, 10 eta 5koa markada joan, orain behinetek berri ere sakea, eta da, Jokinek errestoan asmatzen duen, orain arte airez eta botez ez du asko asmatu, baina, bueno, behinetek sakea atera du, Jokinek kantxa erdira, botez eskuinez, baina orain aukerakoa behinetek, atzeratu du, ezker boleaz Jokinek errestatu, behinetek bigarren kuadrotik dipaleta deja munduan eta ez da iritsi. 11 eta 5, Beñat aurretik, eta beste tanto bat aurrean egin diona. Orain Beñat mugitzen Jokin. Bai, hori da, ez du oso sake honatea, baina bigarren pelotaka dago duna Rezustak, ordu bai izan dela sakea bezala, eta ordu dominatzen jarri da, eta gobi paletako egin, errez bukatu du. Eta ez da bipaleta natural bat izan, baina eraginkorra bai. Gaina ekarri zaio. Ezker baten bi baitetako. Hori da. Eta 11garren tantoa ditu Beñatek, 11 eta 5 aurretik, Beñat eta nire porrak alde batera utziko beharko ditugu. Eta beste tantoa jokoan, eta Jokin pasa eskatu eta Arasek. Pasa izan da bai, falta sakez, Beñatek gehiagi eman dio, eta 7garren kuadra pasa du, beraz 6 eta 11. Eta oso ondo ikusia Jokinen. Bai, 6 terdian zegoen, eta aztibili da bai, alaxe da, eta justu, Garbi. Justu ala ikusteko. Baina Ryan atzetik jodu, Ryan atzetik amade bandikan. Eta Jokin beste tanto bat eta beste sake bat ere bai, atera du behitzat. Rezustak eraman botez, aukerakoa, geratu zaio, eta Beñat ez da iritsi. Eta berriro ere geratu zaio, Luisek esan duen bezala, berandu joan da. Berriro ere, hankatatikan Jokin nerviosio agarrota dutazio, ez den mugitzen. Rezustan lasa ikusten dut bezala, ez? Bai, Jokin oso presiona dutazio. Bai, baina pentsa, jokatzen edan partida jokauta ere, 11 eta 7, Nik uste positiboa izateko bidea iregitzen digula, pentsa Jokin ez da bere jokua... Errestoa ere ez da izan. Hor, eran neutzean, Jokin alare beratu. Oso eran, Inberra dauka, Luisek esan du bezala inberra dauka, Hori. Milimetrikoa ez dauka, inberrik atzelari bat ikan. Ez, baina momentu honetan ikusten dit, soltatutze junguek, baina presioa hondikin dagoela Jokin hankatatik ez den mugitzen. Oain pelota hori guan, niko erraz aliatu ez du pelota. Presio hori kentzen zaion, eta orain beste aukera bat, hor txokoan utzi du, Jokinek, boleak orain bipaleta, Beñatek aukerakoa du, atzeratzeko, eta alaxe egin du, eta buruz gain edo batzean egindako bestea, errebotera, Beñat Rezustak, 12 eta 7, eta nola iritsi gara, lehen atxeen aldira. Bueno, zaizu bizar zaigo. Asko bat, asko erreixo, lasaio. Bai, agarratu dutazio, agarratu dutazio. Baina izatek eskapada, eta eskapada pelotaik harrapatzen, hoi ja zaila ditut, baina lehenko pelota izan ditu. Erreston da hor... Rezustak ematen aizuk ikera, baina gero, oio izan, nire Eta izan eman ditu, Bale, txoine? Altuna arreba. Bueno, eta 12garren tantoko atxeen aldian, Atanora jotzeko aprobetxatuko dugu, Nekane Altuna, Jokinen arreba, bertan daukegurago, Nekane Gabon. Nekane, gu bezala asko sufritzen pentsatzen dut, ezta?
Ez dakit ze sentsazio dauzkazuen, gudoko sentsazio da, bere jokua egin ezinik, pixka eta garrotatuta ezoteari jokin. Hala ere dekane, esperantzaz dugu baduko. Amoguta zazpizte. Zantxa. Zuek zegiro daukazue, amezketatik jende dezente edo nola zete? Bueno, nekane, sufritu baino ea gozatzen bukatzen dugu. Eskerrik asko! Zazpin, zuzko. Hostia, me cago en 10. Nik hasian bezala partidua hasiela, nik pentsatzen ea mogi eta hiru ateagola aiatuko zela. Baina, ez hori da bere hortzeok. Zazpintze, hor. Beste asko altzen ari. Nik pentsatzen dut jokin pixa jatzen badin bat. Baina, hasi da, soltatzen, bestela baziek, bestela baziek, oita bi amabos sortuko dit. Hasi lan hartu zo betaja da, txoru, seita hartu zo betaja eta horrekin zeo, horrekin nahi dut. Eta konfientza Horrekin nahi dut. Baina, amoita zazpi, oan digan... Ez, bosatu, ez dio ezarra, Mano ez ezarra. Jastatzen nahi guain, tantu hain inberdi. Eta nekane altunarekin hitz egin dugu, urduri, normalan bezala, Atanotik partida jarraitzen, eta 12. Tantoko atxeen aldioi bukatzear dago, eta Rezustak aukeratu bere pilota, eta Jokinei pasadio, laster izango da, sake ateatzeko prest, Josu. Alaxe da bai, Rezustak egingo duen 12. sakea izango da, honako hau, eta ea da, 20. tantoa eskualdera etortzen den, oraingo honetan, eta hor da, Lauterdian egin du botea, Jokin berriro aire sartuko da, zaila, baina ondo erreztatu du. 6. kuadrotik Rezusta, oraingoan berriro ere ezkerrera, Jokinek berriz ere oso ondo. Jokin asmatzen ari da tanto honetan, eta orain berriz Sotamanoarekin ere asmatu du, Rezustak ezin kolpe handirik eman, baina beti ere hor atzean nabil, Jokin oraingo honetan 6. kuadrotik beste pelota zail bat, iritsikote da, ez da iritsi eta 13. tantoa Rezustarentzat, 13 eta 7 eta beste bat, beste behin ere Jokin atzean. Bai, nik uste duna da, Rezusta errez jartzen da hitzean. Agarratu eta lotuta zeukaltuna eta pixkan askatzen dan, behar agintzea pasar da, eta pixka baino. Baina, ala ere, oainko pelotak eman dizianak, hobeto gozatut izik, oan nino ardi bitatzen baino. Nahi dut zatea altuna. Bai, oraingo honetan bai, ezkerrez defentsan bintzat, hobeto ikusi dugu. Ziren ez zuten, lehenbiziko partida txapelketakoa, ez da erreza, potzaia hundi baten datka, bueno. Ezin eskatu da bilda baba Rezusta, atera du. Beste esake bat, oraingo honetan eskuin Sotamano zen ondio, egin dio pelotak, baina hor txokoan berriro utzi dio, eta orain buruz gain, beste tanto bat, bai. Ezin dik tanto bukatu Jokinek, eta 14. agindu Beñatek, 14 eta 7, hor zuen aukera, baina ez du gozatu eta besteak aukerak garbi dago, atzea. Garbi dago, aukera txikinean, atzea botatzea garbi dago. Justu iritsi eta txokan utzi dio, Jokinek ez du asmatu behar eta aukera izan du gero, Sotamanoz eta... Oso guztu aiatuik eta, oaine oso guztu aiatuik. Beñate bere kartak oso ondo jokatzen ari da, eta gaina kolpe finakin eta oso txukunak ikusi dugu. Eta horren aipatzen eginen, Jokinek guain behar du. Bai. Bestela asko urrituko da 22 Beñat eta atera du, Rezustak esu. Beste tanto bat jokoan, eta orain Jokin berriro ere airez sartuko da, Beñatek atzera, Jokinek 7. kuadrotik ezker airez, ez da ezin eraman. Ezin handabil Jokin altuna, 15 eta 7 marka joan Beñat Rezustaren alde. Bere ideiak oso garbi gara ditu etxetik Rezustak, etxeko lanak egin da, eta aukera txikinean, atzera bota, atzean eduki altuna fondixetik aldan urrutina, edukitzeko asmoakin etorria eta oain arte lortzen ari da, eta emaitza hor dago. 15 eta 7, ez da Josu? Bai.
Resulta bainat ikera gozatzen pelota. Ez dige, erdiutxik ez dige, gaur oainikan. Galdu ditu noixe behartuta, saketxar, eta hoxe galduzki. Baina ez dik ez gora ez bate bota, eta bera, ez gozatzen asko edo. Baina, Luis, irutik gaidek, Luis? Irutik errazagoa dek. Bostetik eta seitik jartia baino, irutik errazagoa dek. Bai, eta nik uste deno aipatu dugu bezala, lehenengo behinat, Jokinek lehen partidua gaur du, baina behinat lehen partidua baino, gaur hobeto eta txukunago ematen ari zainola, Luis Jogantxe esan du bezala, erdi utxik ez duin, oso behartuak izan dira ditun utxak, eta gaur erabat, pelota gozatzen ikusi dugu. Nik uste zer ikusia badaukala, favorito ez izatean kontu horrekin, lasai etortzean, bere lanak eginda, erdi eginda etortzean asuntoakin, beraz, ea Jokinek pixka partida txoratzen diegoen, bakigu pelotari hau zer egiteko gai den, bainik ez dugu inundik esperantza galduko, baina, beinatek utx pixka gehiago egiteako du partida honi buelta emateko. Bai, beinatek utx pixka gehiago egin, eta Jokinek aukeran izan dituen horiek, orain hemendik aurrera aprobetxatu. Asmatu. Zabalean izan du aukera bat, eskuimolea sartu denak, zabalera joan zaio, eta asmatzen duen horrelako pelotekin, eta bainat mugitzen, 8. tantoa, itxaroten ari garen 8. tanto hori lortzen duen. Ez dio aukera asko ikutzia bainate, Josu, ez dio asko. Oraindik ez, baina aukera duen horretan asmatu da. Izan dituzun aukeratan bi behintzat beak alduzki. Bai. Hoige etzuzkoak galtzeik. Ez, amabos ezazti hori gizilti galdu. Gar behintzat. Eta beste tanto bat jokoan, Jokinek berriro ere ezkerra ire zerreztatu du Rezustaren sakea, orain eskuinez jarri da, botez, eskuina bilatu nahian Rezustari, eta honek bere jokoan jarraitzen du, eta hor du aukera beste bat lautikan, orain berriro ere atzera, Jokinek eutxi, ezker boleaz, Rezustak berriro ere atzera, orain eta hiruaren kuadrotik, eta ezin, zortziaren kuadroan jarri du. Horiek eman beharra, Josu, hori da, imatea. Eta laugarren aldiz, gurik irratsaioari omenaldia, beinatek, berriz ere kontrakantza sartu du, atze ematea ekarri duen Bergaratak, eta Jokin baina zinean, ze iruditzen zaizera Aitor Luis? Hombre, Rezustak ematen ikaragarri, ikaragarri ematen frontexa oso altura eman, horre ezin bello, horre ezin da ezera, baina horre egisteko lan asko egitik. Jokin bostean bere, eta botea 8an egin. Baina, nagusi. Nik zaurike, Rezustak, nagusi, baina ez da bukatu, animo Jokin. Eta beste tantoa jokuan jarriko dugu oraintxe beinatek, sakez, berriro ere bote kaskara egitio, Jokin, nola da, erreztatu Jokinek, eta baina aukera. Jokinek aire, eskuina bilatu. Hor, difoa, ezkerrek, sartu da baetan, iritsi egin da, baina ora ingoan da, itxokoan bere, 8. handoa lortu, eta hor ditugu amezketako jarraitzaileak, Jokin animatu nahian. Eta partidua den aldiz, amezketa, eta gustora, ez? Ea, vuelta ematen den Jokinek. 8 eta 15. Behartzen nolako tantoa. Behartzen. A ver, egian, nik uste behar dula, pixka partidu sartzeko, Luis. Eta izaten pelota kruzatuin berdik, aizaiok bolea eta sota mano hartzen aidan pelota guztiak dana, erdi hortikan resultuak baki du. Beste errebotea sartu. Ez que hotzok jarrita kantxan erdi, oso eroso, eta atzen batetzok, eta pixkan mugitzen duen aldiero, tantoa iteko aukera hondiz ezkak Jokinari. Baina joko ibilatu behar. Dudi da, erreakzionatzen zenbat kostatzen zaio Rezustari, Jokinek lau inguruotan ezker gantxoa sartu Zabalera, Rezusta hotze goen Zabalera. Baina iritsi, bai. Iritsi da eta kosta zaio pelota horren bila aterata, baina iritsi da. Hasteako pelotaia kontrakantxa aldera zedien. Eta iritsi da, eta Jokinek gero aprobetxatu egin du, txokoan usteko pelota hori, eta 8. tantoa lortzeko. Eta orain pilota aldaketa dugu, Jokinek bere gustoko pilota aukeratu du, beinatek ere probatu du, eta hor da, amezketara. Bere gustoko duen pelota, edo besteak gustoko ez duena. Horren balio dezake, bai.
Eta, bueno, beste tanto bat jokoan orain, sakez, jokinek, bote zarriko da bainat, ezkerrezen eman, ordu aukera aire sartzeko, ondo markatu baina ez dio indarra horzian, eta hor ezin minatek, bederatzi garrena jokin entzat, bederatzi garrena. Ez dira, gauzan dira. Baina, altuna oso gaizki niko gokuba, Behar baiatu eskun etzaio pelota ondo sartu, utzi, metro eta utzi, zeo, hor harrapatzen badin baino berri zen buruz gai pasago, pelota. Hor ikusten dugu, berriro errepikapenean eta... Eta rezusta iritsi da, Baina hoxin, berra dute. Bai, aurre joko pixkan aztu, eskubia bilatu, hori inbrazizkak, Zemagaz? 16 eta 9 dugu markadea, eta ez Ordua, beste sake bat atera du, ezker botez jarri da, eta hori beste aukera gantzen, du erino ere asmatu eta niretik orain ganatzea, baina kanpora joan zaio, bai, kanpora joan zaio, eta hamar, eta hamasikekoa, baina berriro ere, jokinek ez du asmatu. Jokinek ez da asmatzen ari? Ez. Eta kasu honetan, zortea... Ez duzu ikusten nahiko zuri da Oie, Oso zuritza? Bere zuria. Bueno, kasu honetan behintzat... Partiduko presioa, dena, Dena azkenan. Bai. Baina, a ver, pixkate, tanto pareda tirua pixkat gertuatzen baldin bada... Bai, hor daukau, baina... Sakean orain behinat botez ari da, Botez ari da estatzen. Ez esake bat. Berriro ere botez jarriko da, eta jokinek hor auzera izango, eta gora joan zaio. Ezker aldean joan zaio gora behinat errezustari, eta 11 eta 16ekoa. Hortxe ari da, gertuatzen, gure abezkera da. Amezketa gertu xago dago, ego batik. Lau tantoko takara indugu ustetu baina zazpi zegoan ez? 16 eta 7. 16 eta 7 bai, eta lau... Oan nioate jokinek hoi ez digin. Hoxe ez digin. Hasieran behar gintzeo, gero zazpin gehatuko lotuta, eta 16 jokuntza jo, eta... Aki izan duen lau bost kantoin bazitu beste jokuat izango. Eta bainat ere errestuan zertxoak ditxi da, Erdialdea eta jolakon, Bai. Bada jokin. Baina saken ez asmatzen nahi, aurra Josu. Beste sake bat jokinek, oraingoan erdialdera, errezustak orain asmatu du, eta hori jokinek txokoan utzitakoa, eharra golea jokinena, eta 12. tantoa, 16. Zer Luis, aurreneko tantoa, apotatzen da, pelota, Ondo gozatu na. Aurrenekoa. Ondo aliatu na pelota, errestoa. Eskuin bolea txokora, eta bote prontoan ere ez du eman razustak, baina... Antzen, ea animoiek, jendearenak, armaietan, animoiek... Ekan ere, hortxe ikusi du, jokin altunaren arreba. 12 eta 16. Amabi. Orain asmatu du jokinek. Aurrenekoa. Gozatu na, Orain arte ezkerre zertzen gozatzen ari, eta orain eskuin moleaz, bai, txokoan utzi dio, eta ederra egin duen tantoa. Eta, bueno, ea asmatzen leke jokini konfiantzaren puntxu bat ematen dion, eta partidari tantoak egiten ari da, baina bere jokua era, bueno. Lehen naztu gara, beste tantoak gehitu nahi genion amezketarari, baina 12. izan da hasier. Bai. Baina, bueno, lau tantoa jarri. Bai, lau tantoa hortxea jarri da, 16 eta 7, igual, eta 5 tanto errenkadan egin, eta Errezustan ezker hori dantzan, ez da dituzia ez. Eta hor da beste sake bat, oraingoan beinatek etzekin proba errekatu, eta txapaz dira, 13 eta 16 beste bat sakez, edo galdutako... Zuk esan dezu, sakean ez tekilega hau doia jun, atzea jun, horra ikusen duzu zerantza... Berdin zebile, guaine, berdin, etzekik, erdia eta ezkeo regulatu inberriziteik ezkerra egin jokotzeko, eta orduan ez din nahi hoi, eta orduan aurreatu nahirik, atzatu nahi... Atzera batentzat oso arrarra. Gaurko egunean, gaur gutxina erresto nahi asmatzen. Gutxina erresto nahi asmatzen. Dudik ezo. Airea kendu nahi horrekin edo, bada jokin. Beste sake bat, 14. tantoaren bila, amezketarra, berri rezusta ez du asmatu du, ezkerrez, jokinek ere ez, baina rezusta botez atzeraka joan beharra. Erdi gozatutakoa. Boleaz orain nueto jokinek, errezusta eman, jokinek atzera, baina rezusta hortzeuen,
Jokine beste aukera bat gantxoz, baina orain zabal ezkerra eraman dio. Berriz, lauterritik ere Jesustak atzera, Jokinek ezkerrez bostetikan. Jesusta dominatzen oraingoan ere, eta oraingoan beste pelota bat seira, eta ezin, Jokine, ezin. Kanpora joan zaio. Hemezortzi garrena Jesustak dion. egin du Errezustak, 18 eta 13 badu markagailuan. Berriro Eta ere, atxeren aldia. 10. kantua egin dio atzean Errezustak, eta hor ikusten da, non dagoen partiaren gakoa. berriro ere atera du bere ezkerra hori. Baina ikusten dana beinateen pelota frontixa altura pixka hartzen badin ba, nola erteten da, Nola erteten da. Sortzia, ze direto? Sortzia. Direto. Eta, Luis, momentu batean lehenko urteko pelotak aipatu dituzu, lehenko urtean ere polemika nahikoa izan zen pelotekin, eta urtean kontrolatu dago edo daudela esan dut, Ne iruditzen zate, baiet, lehen urtean aurreneko partidutan da nik esan bere Joseba Ezkordian material batzuk eta izan ziala ne iruditzen zatek. Nehentzako gehiagikok, gio ondoenen ja kuartosetan da sartu zienen ne iruditzen zatean pelota nahiko normali ontzala. Aurten berriz aurreneko partidutatik handa pelotak materiala nik gustatzen aizatek, materiala askoz ez, orokorra guaek, etzeko olako diferentzi zeikan, bai, bate frontixen salia pixak eixo kileike, gutxixo, baina normaltasun bat zeo, materialatean. Bueno, hor, beti danik edo esan izan dute, irribalian pelotetaz, eta bar, beraz, zuk ez dut ikusten nuelako diferentziarik, eta bat eta beste artean. Eman egin behar zaio, bat edo besteari. Bai, aitorrek bazekik, azken baten, azpek ibiltzen du materiala de boteiko pelota. Aserazek beti azpiotik ibiltzen da materiala izaten dek. Aurtengo txapliketan bineakakotan ikusi danaek Iribarrek eta etatzen zuen materiala botekiko pelota, eta batzutan gainea bote neko esageratuko bazala. Aurrenetik igual ez, baina pixka behortzen zanen pelota geho bote neko haundikin hartzen dituan. Baina beste nintzen nik etzeko materiala egin esateko zegan. Iribarre eman itezeo. Resultak gaur bezalexe emate joan bezalexe. Ez dituzte gaur altuna pelotan aitzekia hori ez. Baina, bueno, handikan aukera bat euskak, 18-13, eta bere jokua pixka ditzen baren bau, nazten baren bau aurre hortan, nik uste handikan aukera bat 22 iristeko, eta ez du, lehetxibia bandi bintzat? Lehen esan dugu, lau tanto jarrian egin dutela, azkenean ez dakit zemat izan dien, baina beste bolada bat behar du, ezta? Holako beste bolada bat. Bai, ni uste beste bolada txo bat beharko dula, bai, 22 iristxera behar betzat. Baina ara izango goke beste lau tantokua, Asko nuke. Zortziko ere, hartuko ere guztara. Beste tantoak jokatzeko pre-hit pelotariak Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan, eta hor leinat Rezusta Bergarara, sakea ateratzera, Jokin zazpian errestatzeko prest, eta hor lauterrian egin du botea, atera du, Jokin aire sartuko da ezkerra airez, ez du gozatu leinetek aukera, atzera hortako du, Jokin airez eskuin airez bostetik, beste aukera Rezustaretat, ipar eta Aramuruzkoa, iritsi egin da Jokin eta tanto Jokin entzat, 14 eta 18. Lexiko zeldezen dula. Iruditzen zaten, behinatren akas bat izan da doi, Bai. Pelota frankoa zein, berriz jotzen segitzeko posilia zegoen, bi baita eta hoi Jokin aurten gertu onda botatzea neko arriskatxua izan dek. Ni guzti tantotan ikuzuela berriro, Rezustak aurrian ez dula nahiko ez jakin, zatik aurrian hasten baldin bada, Jokinen aldea zitantoa. Eta hor, baina hor, bita bota du noi, Luis esan dut atzautatzeko pelota zin, atzeatut, eman altura, baina bueno, Jokinentzako tantoa gehiago, amalau. Bai, nik uste, Jokinentzako beharrezko movimentu egin dut Rezustak, behar nik uste naztu indala, eta bueno, hola xin jarrekin. Jokin 15 kantuaren dira, sakea atera du, baina ezker esartuko da, eta Alamur segurako erreztu da Alamuro,
Eta jokinek atzera, ederra izan da pelotaka hau, zeman dio Rezustak, jokinek beste aukera bat, atzera berriro ere, Rezusta sartuko da Joskaren kuadrotik airez, ezkera airez, jokinek beste aukera bat, oraingoan ez du gozatu, bainatek Sotamanos bai, eta bainatek beste aukera bat izango du jokinek errestatu ordumen, bainatek atzera berriro, jokinek bosterritik eman dio, airez, Rezusta beste aukera bat, oraingoan sekulak eman dio eta buruzkain beste bat. 8. kuadroraino. Eta errebutean egin du. Hor, dudat egin du. Aintoa ikusizu? Jokinek. Bai, nik ez dut, hor, hasieran tantan hasieran hor, pelotak hauek, Luis esan duna, aukera daukanean, bukatu gara dauka, horretan. Eske, azten da peloteon, bote, hiru argo peloteon, Rezusta agintzen jarriko zaio berriz. Agintzen jarriko zaio, hortan ezin du, aina Rezustan jokoa sartzen, pixkat. Nik uste dana dala, Jokinek tantontan du jokaera, atzera botatzean dala bere gaur guaintxeko konfiantza faltan seinale bat, ez da? Nik uste dut, ez dala bea de kapaz ikusten erabat jokuan hasten. Iruditzen zait, Netzako Jokinek oandikan deja besti bota. Da horre egin da. Deja bat bota nahi izan du, baina txapadera joan zaio. Txapadera joan zaio hori, baina ez du egin, deja da zobain ditantorik. Eta hor da, baina, Rezusta sake bat atera du, Jokinek airez errestatu ondo, oraingoan, ondo! Bainate kontragantxatik zabaletik eraman du. Hortxe. Hortxe utzi dio, baina errex bitxi da Rezusta eskuinez sekulako eman dio baina oraingo honetan. 8. kuadrotik ondo eraman du pelota Jokinek, zaiatzen hori. Rezusta beste pelotaka bat, Jokinek oraingoan, ez da iritsi pelota hori, eta hori garena Rezusta, entzat 24. Ezinean, Jokin ezinean nahi zaio, baino ezin zaio, zer hemen tanto hontan Rezustak eman dizu galantak, eta defentsan, azkenian, ezin eraman, eta tanto Rezustantzat, eta 24. Bai, eta ikusten ari gara, Rezustan pelotaka asko, rebote puntu egizten nahi diala, eta horrek, kolpe oso freskoak indaula erakusten digu, eta, gaur esan behar duna da, orokorren Jokin bostetikan gutxineko aidala bolea eta ezkerra egin Sotamano hartzen pelotak. Hartzen, ez jotzen, hartzen. Defentsan. Berriz pelota frakua, ustezeo. Eta bestetan doa jokoa, hor doa, bainat, atera duzakea Jokinek ondo eraman du oraingo honetan, bainat ezkerre zabaletik, Jokinek boleaz, eskuin boleaz, ez du aprobetxatu, bainat beste aukerako bat, oraingo honetan ere eder eman dio, posteriti Jokinek ezkerrez, beste aukerako bat bainat entzat, eman dio, berriro ere, 6. kuadrotik ezin eraman Jokinek, eta 21. tantua, bainat entzat, eta aukerako doaz, Jokinek ezin eraman. Zaila izaio jartzen. Bai, 21 eta 14 jarri du bainatek, eta, azken bala, Jokinentzat, amezketako magoak ontatik ateratzen gaitun, baina partida zaila, bainate, forman dagoela erabiltzen ari delako, ez da? Ba, eta iruditzen zate partidu honek gut nahi bai, baina beste goz batek ikusia zer joku ginean da gut zaik ez dagoela partidu. Eta histori handi gabeko partidu izan dela, dijola, Rezusta jo, eta punto, partido atsegina eta politia izaten degitako. Ahi gara ikusten jotzaila handi bat, baken ikiu, jotzaila handi bat, eta hortxe jarri frontoia derdiatik eta eman. Da horreneko ez bai, biharrengo, hirugarrengo, laugarrengo, guztien pasata, hola zizia partidua. Eta hor, goa baina, Rezusta bergarara azken sake ateatzera, Jokin sartuko da airez, ezkerre sartu da, beste aukerako bat utzi dio hor bainatik. Ez du ondo aprobetxatu, Jokinek aukera zionez, eutxi dio bintzat, tantoari, eta hor, sartuko da eskuin botez, ez du aprobetxatu hori ere ez, bainatek orain bai, gerrialdetik eman dio, eharra, eta beste aukera bat dauka, bainatek, Jokinek eutxi, eta eutxi jarraitun du hor, tantoan, Jokinek aukera da Sotamanoz, eta zabalen aian zaio eta tantoa. Amaitu da partida, 22, Rezustak 14 altuna. Eta isiltasuna, erredakzioa. Parti guzti, Sotamano bat izan izinko ipin sartzeko posible Jokinek, eta gua berriz,
Ez di gozatu eta kanpo juntza jo, pentsatu. Horreko partidu izan da. Rezustan nagusi, Bai. eta Altuna beti defentsan, beti ezinean, bostetik atzea sartuz, eta marabila gortikan ez zaude egitek, eta... Baina, bere aukerak apretsatu gabe, izan dituen gutxi joek, ez zira asko izan, Nik uste, pixkat hortik gabitu beharko litzatekela Aitorrek esan duna. Bai, Resusta golpeak izu arrezkiok eman dizkiota bidena, baina Jokinek ez du berein, ez du inondik ere berein. Uste dut, ez zekila ziur ze jokuin, Resustaren aurka. Zeri, aukerak izan ditu, tanto bakoitzean nahasteko jokuak, eta ez da saiatu edo ez du asmatu. Eta nik uste hortiken aditu beharko litzatekela irakurketa, bai, Resustaren kolpeak eta hori dena oso ondo, baina Jokinek eduki ditu aukera batzuk eta ez da bere. Baina, esango nik, Asier, Jokinek gaur ez dula amiste aukera izan, behinat bat ikusi dela horrez bat. Ez dik pelota bat erdi utxikin. Baina nik lehenko partida... Gozatu indik, behinati aurreko partidu zenen kontra joatu. Victor. Orduan, erdi utz asko intzizkin, Resustak. Ikera, bilak intzien. Gaina. Raketxa partidua. Raketxa eta faioko bai, eta gozatuko eko pelota, baina gar, behinate gozatu indik pelota. Aukera amantzeok, Jokinek bere jokuba ezitekin bai, baina esan berdik, behinati eman besteziala behin ditu, gaur bere partidu egin du lagun, behinate. Bere partidu egin di. Altunak ez dik, utxik esketzo egin, utxik egin, hainbeste mantzeo, hainbeste berjo, Resusta berjoko egin dik. Eta ez zuek utzi, Altunai utxik egin ez, ez zuek utxik egin utzi. Eta partidako datuak ere... Partidatu gainean, behinete ditzak entzuko ditu, moantxe Euskal Telebistako elkarrizketan. Ea asmatzen dugun, zan ere soinuak gehitzen zaizkigu. Ez da posible izango entzutea, soinuak elkartzen zezkigulako, beste beinatek, bai, honen hitzak entzengo ditu. Bai, direk errexak entzuten dira gauz. Ez, eta, bueno, partida baian aipatzeko nik uste Luisek esan duna, ez? Lehen partido erdi traketx batetik, irabazita, eta nik uste dut, aipagarria dela, beinatek lezioa, ze ondo ikasita ekarri duen, bigarren partido honta, eta, bueno, azken binakakoan eta bat, tentsio handiko partida jokatzen ikasita dagoela agiatu da, beinatek badaki gutia da, baina lezioa oso ondo ikasita ekarri dela iruditzen zait nahi, personalki, eta oso partidona indula iruditzen zait Resustak. Bani ez nago ados zuen zearekin, irakorketarekin, nire ustez, Jokin Altunak ez errasko egin gabe, behira zemat tanto egin dituen, azken zemat izan dira? 14. Ez errasko egin gabe, ez ikusi duten partideik txarrenetakoa ginez. 14 tanto egin ditu, beinatek bai pelotazo batzuk emaitu, baina aukerak utzi ditu nire ustez. Eta nik Olaizolaren aurka bai, lehen esan dudan partida, han ez zauken aukeraik, han zazkien egizanera bat, baina gaur aurrean ikusi dut, airez lautik sartzeko, pelota jesteko, jetxiduenean gaina, asko asmatu da bere tantoa, kalte handi egiten zion, uste dut Jokinek zeresan gehiago izan duela, eta ez dut kenduko behinate egin duen partidu iztidu garria, erreboteak eta bidera, baina Jokinek gaur gehiago itea bat zaukan sentzazio Jokinek. Bai, adibidez, Resustak nik uste gaur jolastu du baino gehiago, ezin dula jolastu. Hoi da. Hoi garbizio. Gaur baino gehiago, horrek Resustak guru baino horatxo jolastuko. Altunak badalga gehiago matea. Altunak gaur baino gehiago noski, eta badakigu gehiago dala. Baina, askotan zerretik ez du jolastu, ez diolako utzi. Ez diolako Resustak utzi, Asier, ez da horrekin osoago. Ez da hori, Asier, ez da hori. Zinezeko Olaizolak ez zion utzi zazpien eukizunen partida osan. Baina gaur, lauean ikusi du, azkeneko tantotan horri, irez lauean sartzen, zungo zatzen, botera saiatzen, aurrera junberren. Baina ez da aurreko zazpien ebiltzea, hori da ez dakit saltxan egotea eta ez du aprobetxatu. Nik arrazoia nagoa eta ez diet ikusi Altuna partidu, ez diet ikusi partidu. Hori da. Ez diet ikusi partidu. Ez diet ikusi partidu, hortan bai, ez diet ikusi. Eta datuak ere, partidako datuak ere baditugu. Hau ere esanguratsua, beretan esanguratsua. Resustak egindakoak 19, galdutakoak
7 eta Altunak egindakoak 7 eta galdutakoak 3. Atzean egin ditu 11 Rezustak, bi paretaz beste bi egin ditu, ies egindako bat ere izan du, bi pareta moduko hori, ies egin diona, azkenean Altuna ez dena iritsi. Buruz gain beste 3 sartu dizkio Altunari, 8an eta errebotean jarri dituen horiek, eta sakez beste bi egin ditu. Eta Jokinek eta galdutakoak barkatu 5 izan ditu, 7 izan ditu Rezustak, eta Jokinek 7 egin ditu, Airez 4, sakez ez du egin barkatu, moztutako 2 pilota, oso ona gainera, txokoan egin duen boleaz egindako hori ere bikaina, eta galdutako beste 3. Beraz, 22 eta 14 azken emaitza. Nik datuik ikustitena dek, Rezusta oso erosoa joala partidu duten. Eske, 11 tanto atzian iteko, hoi ikeragarri da, ikeragarri. Hemeretzi tanto iteko baren, 11 atzian, hoi ikeragarri. Aituek oso komodo, oso, eske, 11 atzian, eta beste 3 buruz gain, atzien. Hoi ikeragarria da, ikeragarria, datu ere ikeragarria da. Holaxe, haitu da? Asier, nik esango nikik Aitorrek eta bik indeun irakurketa partiduna nahi ados netxok eta ik esatekena kine parte baten esango nikik ados honek gira, porque jo kinek komentatzen jartu gana de partidun nahiko agarrota duta ikuste gendula, ibitzeko azkartasun erterako erraztasun hori falta zin. Horrek laundu indiola Rezusta dudik gabe, baina Rezusta nik gaur ikusit, fresko, gozatu pelota, eske erdi utxik ez dikin, bat indik, erdi utxa. Eta bat. Nik uste gainea, Rezustak, Xaguk esan bezala, Xerrek esan bezala, Altunak, ez du bere jokuik edo, ez di jokatu du, baina zuk esan duzu, Aitorrek esan du, ez dio gautzi Jokinek jokatzen, eta horrek esan nahi du, semifinaletan edozein harrapatzen baldin badure, posible izan daitekela, ez jokatzen duztera. Alegia, Rezustak gola jokatzen baldin badu, edozeini mina handia egin diezaio. Irribarria edo Artola. Bietako bat. Bitako bati, eta Rezustak berriz mina entrenatzen baie pelota, pentsatu berriz pelotazua hola gozatzen. Rezustak pentsatu bete honatek, jokatzea juten denean Rezustantzako premioa dela. Baina, ikusi nahi diat, Rezustan gehiago behartuta. Gaur, Altunak ez di behartu, Altunak oso komodo, beta jartu ikasiratik da komodo, eta aurrera, ez di behartu. Bitorre gehiago behartu zin. Dudik gabe. Eta gaizki bilua, eta tanto asko izan dituen oso traketxak. Oso traketxak. Ea Jokinen hitzak entzuteri daukagun, naiz eta soinukin arazoak ditxeun, saietuko gara. Ea...
Jokin Antunaren hitzak, partida amairan, zuen iritzi antzekoa, berdina, amezketarrenenak, ni nire hasitzen dut, eta guztiz ere, hitzik duet. Beharrekin eta animoak... Azken finean bere eskuetan daukela iritzi. Nafarroazeko tarten bakarra, eta hua kontra horiek ikuskara da, normala da, Nola ez, zainean dut zakatzen dut. Nafarra horretene bidean gaitu zaigu. Bueno, ez dakit zerren gitzeko duzuen, gogatu, astelenean izango dela Artola eta Irribarrien artekoa. Eta, bueno, azken balorazioa edo bainat, Ez, ia Jokin eliminatu zaigunez. Astelenean Iñaki eta Iker Irribarrien arteko partiduan adi egongo gea. Ea alegia etortzen dare partidua. Eta, bueno, ea Iñaki fundamentu egiten digu, nik esperantzia handi dut kalteakin. Bakigu txapeldunan kontra jokatzen dula. Baina, bueno, a ber, nik gogoa dauket partidu ikusteko eta ea zer duen, alegiarrak. Nik Iñaki ez dut ikusi, aurten oraingoz buruz-burukoan, lehengoan Zumaian egon zineten zuek, ez dakit nola jokatu zuen, baina dirudienez oso ondo, forman ere oso ondo dago Artola, eta nik kapaz ikusten dut, Irribarriaren aurka, Irribarria bakigu nola bada, jotzaile handia, atzean eduki nahiko du, badaki gaina tantoa bukatzen, kasu honetan badaki tantoa ondo bukatzen. Baina Iñaki, bueno, badu barea den aguante hori edo fizikoki behintzat nik aurten behintzat oso ondo ikusten dut. Eta nik uste gakoa izango dela, Irribarriaren jotze eta danbateko horri lehen da bizi behintzat aguantatzea eta gero aukera duenean edo bukatzea eta alegiara etortzen den garaipen hori. Bai, Irribarria favorito atarakola garbi dago, eta, bueno, ikusen behar, nik guk nahiago genuke Ikerrek iratziko o Artolak iratziko, Artolak iratziko dago, baina, bueno, a ber, saiatzen den eta Irribarria lan pixkat ematen. Bai, nik partidoi ikusteko gogoekin netxeok, bi ezautzen ditutelako gaztetatik hasita eta Iñakik eta Ikerrek esan berdanadek 18 urte zuzkenen ez zegoela olako difentzi zuharrikan batek egitea bestek. Esan bi jokatzen ziren mano asko. Orduan, lehen urten Ikerrek eman zion sorpresa bat, asko joz, asko emanez, eta zean, behetik anasikoan, partidu bat iraztezunen premio batuan, urrungo irazitzeko preste premio bat, eta izugarria izan duen, ez? Behantzak. Olako pelotarik ez dautu izio. Ikerrekin, nik esperantzatzeko berriz txapela etatzeko posilia egokoala, daukan zeakin. Baina izan ditu leheno pelotari urte baten eta berriz, 19 urte, 20 urtekin goroztiza batek irazi zen, eta gero bestia kosta dintzen iraztia. Betikan gora juten dan pelotari batek bentaja handik egoitzen ditzik, ez? Iñakik, nahi iruditzen bate presioi behungoek behan kontra, aurreneko partidu irazita, Iñakik demostratzia pentsatzen dit komeniza jola behari historin aurrera segitzeko eta zehatzeko, baina presio hori ez digo, Ikerrek, aztenen presioa. Orduan, Iñakik lanak zaindu lizkek Ikerri. A ber, ze joakin etortzen zegoen, Irribarria, gaur bezala pasatzen baldin bada, atzean baldin bada Artola ezingo zerreina ez, baina, bueno, nik uste Irribarrek presillo epizkan notatuko gula. Notatuko gula. A ber, nola gozatzen, aurten dana gozatu itxezein, aurten dana gozatu galdu. Ikusin berke. Eta bera lehen daizuko partidua, Artola bigarrena, eta bueno, gaur hartu nahi pasatzen bezala, presillo eta agarrotasun eta... Errimo falta, presilloa, agarrotamentu hori gertatzen zakenen, eskubar ez dilo berdin sartzen, hankak ez dilo berdin sartzen, azken baten dena sumatzen dik, ez? Horrek, ni azkeneko partidu hori ikusi nahi nikik, ez? Horrekin, porque Irribarriak beriak jolasten badu, garriak jolasten badu, horrekin, hori da ikusin behar, beriak jolasten badu,
bueno, Artola galdu nahi intzala ez, baino, bueno, a ver, azatatzen. Luis Irribarria lehen gortean batzea, lehenbiziko partida zenen kontrazun, uste gehien sufritu zuen pelotari izan zela. Bai. Zenen kontrazun? Lehitzako jaunarena. Jaunarena kontra, bai, eta jaunarena kontra kosta intzaion, partidu irazia. Lehenbiziko partida zen, Bai. eta kosta egin zitzaidan. Nik uste arriskoi izan lezakela azteleneko partida horrek. Izan lehik, Eta Artolako horrek itxi Oixe, arrisku isen, gaur ikusten, atunekin pasatzen arrisku isen. Hoi da. Ez dela Irribarria bere egiten badu, Gaurko gaurko partidua, holatxe. Bueno, gaurkoz gure partida ere hementxe bukatzen da. Beñat? Bai, bueno, eskerrik asko, entzule, eskerrik asko, Aitor, Luis, eskerrik asko, speaker Josuri, eskerrik asko, dinamizatzaile, Rimaz. Bueno, gu oso guztua izan geha, zuek oso guztua egon balik azate asko zobe. Eta, bueno, kontrakantxatik irratsaioak izango ditu saio gehiago ere, aurtengoan, beraz, egonaldiari, atalia.eus webunean, egunkarian eta bar, eta beste gabe, ondo pasa gaurko gaua, eta asko gozatu bizitza. Aio! Aio! Ostia, pena baino. Pena. Oye, Mateo! Baina, que susten amantzen, Baina, azken baten, realista izan behar dugu. Mikrofono eskuntu genen da izan behar dugu, eta animatu inberdek jendia eta zatu inberdek ez, baina realista izan behar dugu. Goendikan jokin, mano jokatzeko... Etzeo. Ni zegoa gogoa goendik beste pi urtetan... Ondia, ini berazka. Ja, hau ja, Bizka digimao? Bizka digimao? Txain, detener revisión. Erratia moztu jo, nik ez seriusan, digan, ez seriusan. Eta lautan,